Bueno, astera goaz, ongi. Bueno, arratsaldeon denoi, ona hurbildu zareten guztioi, lehenik eta behin eskerrak ona hurbiltzagatik, eta bueno, dakizuenez, Josemi Zumalabaren heriotzaren 20. urteurrenan arira, hain zuzen ere larun batean betetzen dira, 20 urte, horren arira, berak eginiko lanaren inguruan, eta haren oroimenez, hainbat jardunaldi, egiten ari da azken egun hauetan, Koldo Mitxelenan, eta izango dira, hemendik aurrera ere gehiago, eta jardunaldi hoien inguruan gaurko mai inguruaren izena Euskal Esparru komunikatiboa da, hain zuzen ere, eta horren arira ba usnarketa batzuk egingo ditugu, eztabaida batzuk sortuko ditugu, ikusiko dugu hainbat gai jorratuko ditugu, eta ostean mai inguruaren ostean aukera izango da irikiko dugu ba pixka bat jendeak zuen iritzia emateko, zuen galderak, usnarketak dena delakoa. Beraz, pixka bat mai inguruarekin hasiko gara. Eta jarraian irikiko dugu txanda hori ba, bakoitzak nahi duena esateko. Honetarako hausnarketa guzti hauek egiteko lau mainguru hontan lau gonbidatu ditugu, asteko Lorea Agirre, bera kazetaria, arratsaldeon Lorea. Bere ondoan Iñaki Soto, gara egunkariko zuzendaria, arratsaldeon Iñaki. Beste aldean, Iban Arri, Berriako edabidea arduraduna, gabon, arratsaldeon. Eta azkenik Gorka Julio, bera informatikan teknologia berrietan aditua, aritua ere, eta Talaios kooperatibako partaidea arratsaldeon zuri ere. Esan bezala, Euskal Esparru komunikatiboa, badira hainbat gai horren inguruan jorratzeko direnak, agian galderetako bat ere horri atxikitzeko Euskal Esparru komunikatiboa aurrera goaz edo izan ziteken, baina hori hausnartuko dugu pixka bat aurrerago, eta pixka bat hasteko lehenengo galdera Loreari zuzendu nahiko nioke, hain zuzen ere irakasle jardunetan ibilizara denbora luzean, eta horren arira, Euskal Esparru komunikatiboa, definizio bat eskatzekotan nola definituko zenuke? Bueno, arratsaldeon. Euskal Esparru komunikatiboa. Uste dute esparru hitzak ez dula arazo handik sortzen, zer dan esparru bat, komunikatiboak ere ez, normalki naiz eta, bueno, gaur egun, esaten dan teknologia berriak, dagoeneko desente zarra direnak, esan etezti atzo jaiotakoak, guzti horiek edo gehiago diren, eta komunikazio sistema horretan, ba, molde, teknika eta modu diferenteko edabideak edo komunikazio sistema dauden, bai? Uste dut ez da hola diskusiorik horretan, da segurazki definizio galdera begin izana, uste dut, nik ala ulertzen dut, euskalitzak sortzen dula behar bada, definizio bat eman beharrak. Planteatuko bagenu galdera hau pentsatzen dut ez dakit ba, Finlandian edo Italian, ba, bueno, ez dakit, baina seguraski Italiar hitzorrek eluke arazo handiri sortuko. Bueno, besterik gabe, euskal, zer da euskal, ez da? Lehenik eta bain esan nahiko nuke eztabaida edo definizioaren inguruko kontu hau ez dela berria eta bueno, Josemi Zumalaberen heriotzaren 20. urte horren inguruan eta bere ekarriak eta beste gogoratzen ari garen garai hontan, ba bueno, Josemi berak eta hemen dauden argiako garaiko historiko guzti haiek eta orduan euskarazko medioetan berdin anaitasuna jakin eta beste askotan zebiltzan jendeak aldarrikatze zuen kontu bazela, eta hain zuzen, 1977. urtean izan zen halako kanpaina bat, ez da, euskarazko medioak, garri hartan gehien bat idatzizkoak, nun kanpaina bat egin zuten esateko gu gara euskal prentsa, alegia euskaraz ari garenok. Bai, pasadia hainbat urte, eta bueno, berriro definizio behar baten edo kezka baten gabiltza, ez da. Ez bakarrik komunikazio esparruari dagokionez, hau berdin gertatzen da, ba, euskal adjektiboa jartzen diogun beste edozein ekimenetan, bereziki hizkuntzari lotutako ekimenetan. Zer da euskal literatura, zer da euskal zinema, zer da euskal ekonomia, ez dakit pertinentea dan euskal eta ekonomia gaur egun esatea, baina bueno, hor igual ez da balako zeharik, termino geografiko bat izan liteke, zergak non pagatzen dituen bakoitzak, baina hitzezko eta sormenezko edo kulturako zentzu zabalean terminotan ari garenean euskal horrek ba, arazoak sortzen ditu. Bueno, netzako euskal
da, honetzako, ez netzako, propioki jakina, baina tradizioan eta komunikazioaren munduan, bereziki euskaraz diharduten medioak, edo nagusiki euskaraz diharduten medioak dira, euskal hedabideak. Euskal hitzak zer esan nahi ote duen, basko, bask, bueno, hor sortzen da konflikto bat, ez da? Zerekin parekatzen dugun, erderaz edo frantsesez, ari garenean, euskal hitz hori. Eta gaur esango genuke, euskal hitzetik definitu beharko bagenu, eta bueno, ikerketak egin izan diauen inguruan, ez? Eusko Ikaskuntzak adibidez, ez da? Euskaltasuna nola definitzen den, definizio asko ateratzen dira, baino gure hegoalde honetan, da bereziki Bizkaiera bat Gipuzkoan, euskal izate hori, kontutan eukita euskal baskoarekin lotzen dela definizioan, ez da euskeratik pasatzen, edo ez gehienetan, bai? Ez da euskeratik pasatzen, zer da euskal izate hori? Hizkuntzatik pasa behar da edo ez, euskaratik pasa behar da, bai ez. Bai, ikerketek esate dute, EAen, ez dela gehiengoen aukera esatea, euskara euki behar dula ezaugarri gisa. Baina egia da, euskal definizio hori ez dela mutua, eta hizkuntza bat behar dula. Ala beharrez, euskal horrek behar du hizkuntza bat, eta bai pasa behar du gazteleratik edo frantsesetik. Bai. Hori definizio hori nahiko indarrean dagoena da, eta dakarkigu ona. Nolabait ustet euskal hitzaren esanaia aldatu izanak ez dela, bueno, ba, historian gertatu zaigun zerbait, azpian zerbait gehiago badagoela. Nolabait diskursoa galdu izana edo zentralidadea galdu izana edo lekua galdu izana, ez? Bueno, ba, minorizazioak dakartzan beste aje guztien artean hau ere hemen daukagu, ez? Orduan zentzu horretan uste dut heltzea badagoela eta esatea euskarazko medioak direla. Euskaraz egiten direnak. Bai, gero redundantziak milaka irakurtzen ditugu, ez da, euskaraz egindako euskal antzerkia, bueno, horrelako gauzak, ez da, esplikatu beharra, evidentea da neori, eta bain eta berriz definitu beharra hori. Baina, bueno, beste arrazoi bate badago pixuzkoagoa niretzat, eta da, esparru komunikatibo bat osatzerakoan, edo definitzerakoan, edo nor bilduko genuke nor, baldin eta hizkuntza, kasu honetan, zentralidadean jartzea zergatik, bueno, ba, gure errealidadean, eta bueno, gaztelera eta euskeraren kasuan, naiz eta gure artean ehundaka hizkuntza gehiago diren, erderen eta euskeraren egoera, estatusa, eta egoera soziala hain da diferentea, hain da diferentzia handikoa, berariaz eskatzen dula euskarazko horrek izan dezala bere esparrua. Ezin dira politika publikoak egin, nik uste dut, edo horrela planteatzen dut, norbaitek igual kontrako pentsatuko du, baina politika publikoak egin, edabide munduan, kultura munduan, edo hezkuntza munduan, bereizketa egin gabe hizkuntza bat eta bestea. Hain egoera diferentea dira, ezin dira errezeta berdinak aplikatu. Bai? Eta euskara dihoa hizkuntzaren berreskurapenean, eta dihoa normalizazio bide baten, erderak ez duena. Bai? Eta nik uste dut, zentzu horretan, euskal hori nik horrela definituko nukela, eta bueno, tradizioz euskal medioek ere horrela definitu izan dugula bi arrazoiengatik, ez? Bat, tradizioari edo aldarrikapen horri begira, eta beste alde batetik, ba, gaur egungo egoera hobetzeko, aurrera egiteko edo normalizazio prozesu batean, euskal hedabideak ezinbestekoak dianak, estrategikoak dianak, bueno, ba, ezinbesteko da, nolabait, bere esparru horretan tratatzea. Honek zesan nahi du, gizartean, erabiltzaile irakurle mailan banaketa bat eman bardala? Ez, bueno, ni gehiago hain naiz pixka bat, analizatu ezagun egoera, ez da, eta estrategiak markatu behar badin baditugu, izan dezagun kontutan zer dan garrantzitsua eta zerrez. Bai? Eta kasu honetan, uste hizkuntzak markatzen duela zer izan behar den esparru hori, eta zer helbururekin egin behar den eta nondik abiatu. Ba, pixka bat, loreak egin duen hausnarketa horren inguruan, galdera hori botan inizueke, bai Iñaki, bai Iban zuri ere, hori ez da pixka zentratuz, eta agian hor egoten dalako batzuetan loreak esan duen ba, bi aldeko gai hori ez da, euskarazko ala euskal komunikabideak, euskal edo euskarazko esparru komunikatiboa horko desberdintasun hori edo nola azpimarratu. Agian, etxein, loreak gertu ez da agian hori zuretzako. Posible da? Bai, bai.
Ni ez nuke sartu nahi eztabaida nominalista horretara. Uztot euskarazko komunikabideak zeintzuk diren evidentea dela, eta zentzu horretan euskal desberdina baldin bada, ba uztot ere argi dagoela behintzat zeintzuk sartzen garen esparru horretan ere, ez? Eta hori da adibidez, ba gararen kasuan. Ni uste dut hizkuntza badala irizpide bat, baina ez bakarra. Eta zentorretan guri dagokigunez behintzat, ni defendatzen dudana da, euskal herritarrei zuzendutako komunikabideek osatzen dutela euskal esparru komunikatibo hori. Alegia, ez argi dago horrek ez diola erantzuten ere nahiari, baina tamales gizarte honek ez dio nere desioak ez dira gizarte honentzat agindu, ez da lor honetan ere ez. Orduan, ni uste dut, galderari erantzuten ez dut uste ona denik bereizketa hori egitea, alde batetik evidentea delako, eta beste alde batetik ere suposatzen duelako banaketa bat nire ustez ez duela zer ekartzen euskal esparru komunikatibo hori sortzeko bidean, ez? Alde batetik nik uste dut eztabaidatu egin behar dela, eta 20 urte beranduago orain gaude ere eztabaidatzen ez horren beste zer dan euskal esparru komunikatiboa, baizik eta komunikazioaren esparruan alde batetik euskeraz eta euskararen garapenean zer egin behar den, baina baita ere herri bezala antolatu alizateko esparru komunikatibo bat, ez? Gaur egun beste merkatu baten menpeko dena, merkatuaren ikuspuntutik ere, baina batez ere politikoki beste esparru baten menpeko dena hortan ere, ez? Orduan, nik uste dut, ez dagoela eztabaida bat, ez dut uste behintzat, esan bezala definizio asko daude, barkoitza berea eukiko du, baina nik ez dut uste behintzat, eztabaida hori joan behar duenik zedarriketa bat bilatzen, non erabaki egiten den zein dagoen barruan eta zein dagoen kanpoan. Ez ait iruditzen eri horretan gehiegi, denbora gehiegi eman beharko genukeenik, batez ere, euskal edo euskarazko izan, arazo desente dauzkagulako konpontzeko, eta nik uste dut horretan zentratu beharko genukela nire ustez. Eta zentu horretan iruditzen zait, bi ikuspuntu daudela, eta ez direla kontrajarriak. Eta alde batetik egon daiteke herritarren ikuspuntu hori, eta beste alde batetik ere euskararen garapenaren eta normalizazioaren eta nahi den guztiaren horretan komunikabideok jokatu behar dugun papera. Baina beti ere kontutan hartuta komunikabidea garela enpresak, garela komunidade baten isla da, eta batez ere gaur egun behintzat sektore honek behar duela errekonbertsio bat. Eta errekonbertsio hori da oso orokorra, gure kasuan bere ezitasun batzu dauzka, eta ziur askoz bere ezitasun horiek azalduzkero, lehenengoa izango zen bat hizkuntzarena, daukagun herriaren analizi objektibo bat, eta beste alde batetik menpekotasun politikoena. Bat aipatzeagatik, aurten beteko dira 15 urte egin itxi egin zela, eta aurten beteko dira 10 urte gara interbenituta dagoela, epaile espainolen aginduz. Iruditzen zait, berezitasun horiek ere kontutan hartu behar direla, baina soluzioen ildotik iruditzen zait gogoeta orokorragoa izan behar dela. Eta horrekin batera aurreratuko naiz, argi dagoena da inork ez du lasmatu gaur arte nola eman buelta egoera honi, mundu mailan, ez da egoera erabat normalizatu eta inkluso hegemonikoa daukaten hizkuntzetan ere gaur egun ez dago Davide bakar bat topatu duena formula errekonbertsio hori modu exitoso batean edo aurrera ateratzeko, eta zaila den arren nik uste dut guk aukera batzu dauzkagula hori gure tamainan eta gure limite eta muga guztiekin lortu alizateko, baldin eta perspektiba horieko besten baldin baditugu, eta nire ustez ere berriroz baldin bagara ez da bai da nominalistiko horietan erortzen. Galdera berdina luzatuko dizut, Iban, berari luzatu dio da moduko, ez da, pixka eta ausnarketa hori entzunta, zuko nola ikusten duzu euskarazko agian ez gara hortan sartu behar, agian hortan, dago oinarria nola ikusten duzu hori? Bueno, ez dakit, haber, ni galdera hori aitutakoan, ez? Euskal, ala euskarazko komunikazio esparrua, ni sinonimotzat ulertzeitut,
hola bere horretan, hola esaldi horretan, hola jasota. Egia da, herri honen egoera soziolinguistikoa kontuan hartuta, eta tamalez, Iñakik esan duen bezala, ba bueno, hemen edabide elebidunak badaude, egongo dira, eta kontuan hartzekoa dira, eta gaina irutzei zait, esparru komunikatibo hori osatze aldera behaien ekarpena egin dezaketela, eta teorikoki, ideologikoki, eta praktikan eba izen baikazutan, eta egin dutela. Baina nik uste dut, hankaz hartuko genukela, nolabait euskal komunikazio esparru horren definizio pean erdarazkoak ere sartuko bagenitu, definizio horren baitan. Ez dakit guk oindala gutxi sortu dugu Euskal Edabideen Elkartea, izen horrekin, eta Euskal Edabideen Elkartean euskarazko edabideak sartzen dira bere baitan. Bestaldetik ikustet, bueno, komunikazio eremua hitz egiten ari garenean, etengabe eta beti aldatzen ari den eremu batez ari gara, ez gara ari eremu zurrun batez eta nolabait instauro eta daun eremu batez, eremu hori aldakorra da, aldatzen ari da, eta nik ustet hor Euskal Edabideok eta Euskaraz ari garen edabideok badugula lana, nolabait eremu hori azken batean Euskal Herriko komunikazio mapa horretan eremu horren zatia zenbat eta handia egiteko balan horretan badugula, ez? Lehen esan dut, sartuko bagenuke kontzeptu horretan, elkarte batean, euskal definizio horretan erdarazkoak irutxe izat, beti historikoki gertatu izan da bezala, euskarak galtzeko arriskoa duela. Horrek ez du kentzen, nire ustez, eta ni alde horretatik Iñakik aipatu denekin ados, ni neu personalmente euskal komunikazio esparroa ez dut hizkuntzarekin bakarrik lotzen. Izan daiteke Madrilgo ez dakize edabidek egindako alako itzulpen zerbitzu baten eraginez sortutako komunikabide bat, bueno, bere horretan euskal komunikazio esparroa osatzen du, bueno, nik identitate batekin, nortasun batekin, kultura batekin ere lortzen da, eta azken baten komunikazio esparru horren egitekoa edo horren garrantzia handia delako baita, ba herrigintzan, naziogintzan eta kultur herri honen osaera horretan, ez? Hizkuntzarekin bekarrik enuke lotuko. Piskat, gaiz aldatzeko Gorka, zuri orain komunikazio esparruaz ari garela, orain gutxi arte prentsa, irratia, telebista ziren komunikazio esparru hori. Orain teknologia berriak, loreak esan du leno, berriak agian ja ez dirain berriak, badutelako, badituztelako urte batzuk. Baina orain internet, sozialak, blogak, denetari da honetikan, nola berdefinutuko zenukezuk esparru hori? Oso zaila da. Esan nahet, nik hartu ditut iruitzak euskal esparru komunikatiboa, eta zinaiz pixka bat ikusten. Eta euskal hitzarekin nik ez dut uste hemen esan denetik kanpo zerbait gehituko nukeen, nik bakarrik behar bada euskal izaera hori bai berdefinitu beharko dugula. Eta nik uste dut euskal batez ere interneten nabaritzen da, badago komunitate deitzen diote batzuek, komunitate baino metakomunitate definituko nuke, baina bueno, hori beste historia da. Azkenean da komunitate ezberdinez osatutako komunitate handiago bat. Nun elkar ezagutzen garen, ez ezagutzen garelako fisikoki kasu askotan bai, baina beste batzutan ez, baizik eta baditugulako ideia simbolo batzuk eta kasu honetan ideia simbolo indartsuena euskara da eta elkar ezagutzen gara eta izan nahi dugulako. Inorrek ezin dizu esan zu etzera euskal komunitatekoa baizik eta zu definizio bat egiten duzu, eta bueno, norbaitek igual esan aldizu, ez? Baina ez du nola, ez da komunitate bat bezala, zera, adibidez, soziedade elkarte bateko partaide, elkar ezagutze zeate, eta bueno, elkartekoa ez bazea, argi dago, ez zehala euskal komunitateako partaide izateko, eta batez ere interneten gara honetan, ba, izan nahi izate hori beharrezkoa da, eta horretarako identitatea mankomun bat, baina bueno. Esparru bai, esparru netzako kritikagarria da. Zen esparru nolabait definitzen du eremu bat. Eta kasu honetan eremua nahizta batzuk naziora eraman nahi izan, beste batzuk euskerara. Egia da globalitatean, kokatzen zarenean, esparru hitza berak arazoak sortzen dizkizula. Zu komunikatzen ari zara, bai euskeraz, baina gainera nahi duzu euskal presentzia horien izaera globalki ere garrantzi izatea.
Orduan, nola erronka bada? Orduan, nola euskara bai barnera begira edo gure komunitateari begirako komunikazioa hori nik horrela definituko nuke euskal esparru komunikatiboa gaur egun. Nolabait gure komunitateari arentzako sortzen dugun informazioa, baina hor talka egiten dugu baldin eta komunikazioa kanpora egin nahi badugu gure komunitatei kanpo. Orduan hor globaltasunean euskal esparruaren definizioak huts egiten du. Huts egiten du, zen esparrua huts egiten da. Eta hori globaltasunaren arazoietako bat. Eta azken hitz bezala komunikatiboa. Eta komunikatiboak eskatzen du igorle eta hartzaile bat egotea. Eta ba, telegrafoa sortu zenetik eta telegrafoak osatutako sare egitura deszentralizatu hori egituratu zenetik, gero etorri ziren, bueno, Reuters horrela, Reuters agentzia hola oso kuriosoa da, baina horrela sortzen da, ikusten du, badago tipo bat, Reuters ez, egiten duela Inglaterra eta Frantzian arteko burtsan informazioak elkartrukatzeko erabiltzen du telegrafoa, eta horri esker, ba, informazioa dakalenago, eta beraz negozio egiteko almen handiagoa. Ikusten du nola bere langileek, ba, mezu horien artean kontatzen du, akzidente bat egondala Londresen, edo ez dakizen, eta esaten du, jo, eta informazio hau baliatuko banu diru ateratzeko, taka, Reuters agentzia. Ba, hortik ere datuta, dator komunikazio eredu guztia. Eta sare, deszentralizatu batzu bat da, osoak. Eta ez da asko aldatu. Aldatu dira bideak, baina bitartekaritza, eusten diote, edabide, ba, nolabait tradizionalek, orain arte. Zer gertatu da, internetek egitura hori hautsi duela. Eta sare deszentralizatu batzuetatik, pasagarela sare banatu bat izatea. Internet sare banatu bada. Hasieratik horrela jaioa. Edozein niek publika ezake, edozeinek sortu ezake edabide bat, edozeinek montatu ezake medio gutxirekin edabide bat. Eta hori da aldaketa nagusia. Orduan nik komunikatiboa baino egiturari begiratu hartzaiola esan behar dut, eta benetan aldaketa sakona da, orain ikusten ari gara zantzuak gizartean, baina klabe horretan jartzea, komunikatiboa ez da nahikoa. Galdera bat, Gorkari oraintxe galdetu diot, baina askotan egiten dugu hori zentratu, eta hemen bi egunkaritako kideak zaretela hemen, zuei ere horren inguruko galdera hori egin nahiko nizuek ez da. Teknologia berri horiek ere, zuek ere hori nabarituko duzue, egunez egun orain, eta rapala dan gainera beti dago ez da, paperaren beherakada hori, teknologia berrietan lotu behar hori, hori nola ematen da aurrera eta ze pausuk eman behar dira ez da. Bueno, ez da, Iñakik lehen momentu baten negozion kontua eta eredu berria aipatu du. Nik uste personalmente teknologia berriak edabide tradizionalentzat bi alde dituztela. Batetik oso aberazgarria da eta taukera hon bat. Komunikazioa edabide tradizionalei ere erraztu egiten die. Asmatzen baldin badeu teknologia berri horietan ondo kokatzen eta kazetariak hor daukan informazio hori askotan nik uste importantea da informazio hori propioa izatea eta beste inok ez dauken hori ondo zabaltzen eta bueno, kazetaritza egiten, teknologia berrietan ere kazetaritza ondo egin daitekelako, askok erakutsi duten bezala, ba bueno, horrek ere aukerak zabaltzen ditu, talde horretatik, bueno, edabide tradizionalek ere badugu zer egin eta aberazgarria da. Alde haula, nolabait ikustearen, negozio ere dutu jator. Uztet hori denon nahiko garbi daukaula, ez? Ez teu azmatu, orain goz, inok, eta teinakik aipatu du, ez Euskal Herria makarrik, inok ez teu azmatu orain goz, paperak eragite zuen diruzarrera oiek, ba internetera bideratzen eta beste nolabait zehatzen. Orduan, horrek ze jartzen du arriskuan? Arriskuan jartzen du oinarteko estruktura guztia. Estruktura guztia arriskuan jartzen du, sarrerak ez direlako lehen zirenak, eta interneten kokatu beharra dagolako, teknologia berriek aukera handiak emate dituztelako, kazetaritza ondo egiteko, ona egiteko, eta referente izaten jarraitzeko, baina horretarako diru sarrera behar dira. Orduan hor gaude, denok ere nik uste zirkulo bizioso horretan, hortin nondik aterako. Eta nola atera? Segurunez lan egiteko modu guztiak berpentsatuz eta estrukturak ere berpentsatuz, era batera edo bestera. Iñaki, hori, lehen otzuk ere bota dezu, ez da, baina hori, orain berplanteamendu bat egon beharko da edabide tradizionaletan, ez da, teknologia hauen aurrean. Edo ari da pixkanaka, baina hori, orain dikan eman beharra buelta osoa, ez da, egoera horri eutxi behar zaio. Bai,
baina horretarako nik uste dut euskal esparru komunikatiboan dagoen arazoetako bat da oso sartuta dagoen klientelismo hori. Legia inork ez dio erantzun nahi errekonbertsio orokor hori. Azken batean danok pentsatzen degulako ero batean edo bestean gure arazoa konponduta bestearen arazoa handiagoa bihurtzen dela eta ez bakarrik negozio eredu tradizionala baizik eta merkatu eredu tradizionale horrek ere funtzionatuko duela, alegia besteen galeratik guk irabazi egingo degula. Nik uste dut hori demostratuta dago ez dela honela izango, ez? Iruditzen zait, argi dago alde batetik, gauza batzuk babestu egin behar direla eta horietako bat dira erredakzioak. Erredakzioak ez dira izango orain arte izan direnak, baina erredakzioek badaukate kazetaritzarentzat balore nagusi bat eta da memoria instituzionala deitzen dena. Markari asko begiratzen zaio, oso garrantzitsuak dira eta egia da ere beste mundu komunitate digital horretara jungo bagina konturatuko ginateke hor daudenetako asko edo sinesgarritasun handia behintzat badaukatela hemen badira hoietako batzuk ere kazetaritza tradizional horretatik etortzen diren markak, alde batetik enpresak, baina baita ere kazetariak marka bezala, ez. Baina markarekin batera, kazetaritza daukan beste baliotakoa da, esaten nuen memoria instituzional hori. Kazetaritza aldatu egin beharko da, kazetariak ere aldatu egin beharko gara, baina badira nere ustez hor babestuin behar diren gauza batzu. Argi dagoena da, rekonbertsio horretan, gu bilatu beharko ditugula derrigor diru sarrera gehiago, eta diru sarrera horiek ez dira izango orain zirenak bezain handiak. Alegia, diru kopuru txikiagoak etorriko dira, diru itorri desberdinetatik. Eta Euskal Herriaren kasuan, nire ustez, besteekiko daukagun abantaietako bat da, gurean oso argi daudela, behintzat hemen gaudenon kasuan, gureak direla komunidade batzuk sortutako edabideak. Komunidade horrek, horiek behar batzuk zeuskatelako, eta argi zeukatelako, duela hogei urte nabarmen, baina orain ere begiratuko bagenu ziur asko mantendu egiten da behar hori, poteretik eta instituzioetatik eta osatutako potere horietatik ezegoela horiek garatzerik. Are gehiago, kasu batzutan, inkluso publikoak ezin zuela hori bermatu. Eta hori, eztabaida hori zegoen egunkariaren sorreran, eta berdin-berdin dago gaur egun Euskal Esparru Komunikatiboaren eztabaida horretan. Alegia, gaur egun instituzioek euskararen alorrean komunikabidetan egiten duten hori ez da nahikoa komunidade horrek dauzkan beharrak asetzeko eta horregatik sortu egiten dira horiek. Nik uste dut jatorri horretan bazegoela konfluentziarako borondate bat proiektu horien artean. Gauzak desberdin joan egin dira eta nire ustez gaur egun hori oso apalduta dago edo behintzat barruan gaudenok ere zailtasun handiak ikusten ditugu. Elkarlanerako esparruak dauzkagu, konpartitzen ditugu adibidez berria eta gure kasuan errotatiba, beste proiektu batzutan ere parte hartzen dugu, hamaikaren kasuan eta bar, baina nik uste dut albo batera geratu dela edo behintzat ez dela argi ikusten hasiera batean eretzat edo kontatzen dutenagatik oso nabarmena zen konfluentziaren ideia hori, ez? Eta printzipioz, objetiboki, kanpoti begiratuta, gaur egun egongo ginateke, aukerariko berenean, politikoki eta bar, konfluentzia hori emateko. Kasualidadez edo ez, baina tokatu zaigu hori ematea sektorearen krisi potolo baten barruan eta krisi ekonomiko izugarri baten barruan. Orduan, nik uste dut, horiek dirala begiratu behar ditugunak. Eta hausnarketa horren barruan sartu behar da ere, teknologia berriena. Baina nik ez dut uste hor banaketa bat egin daitekenik honezkero teknologia berriak eta zaharren artean. Ikusten dut banaketa hori egin daiteke gauza zehatzak lantzeko, baina ez dut uste egin daitekenik azterketa bat ez dakit bi mundu balira bezala. Eta gure merkatu begiratuko bagenie konturatuko ginateke ziurrazko natibo digitalen eta ez digitalen arteko muga hori ez dela inerreala. Alegia, nik uste dut behintzat gararen kasuan
egunkaria irakurtzen duten askok internetez ere jarraitzen dute, beste zerbitzu batzuk nahi dituzte, beste eskaera batzuk dauzkate, eta horri bai dela begiratu daz, horri bai begiratu egin behar zaiola. Bueno, pixka bat esan, irikia dagoela beti ere, erantzune bali badezue, bate matek, edo beste zezer bota, irikia dauzkatzen mikroak lauok. Lorea, pixka bat, orain Iñaki gonda esaten, ba, komunitate baten beharran ondorioz sortu direla historikoki herriontan hainbat, ba, euskal komunikazio esparru hori, urteak atzera, Iñaki esatezun, hogeita hamar urte ere atzera begiratuz, zeruko argiaren errautsetatik, argia, gero Euskaldunon egunkaria, herri aldizkariak atera ziren daude, ze balantze egingo zenuke, agian ez da erresa egitea inbeste urtetako balantzea, baino balantze bat egitekotan? Balantze bat egitekotan, Bueno, beti ere, eta zuk aipatu dituzunez, euskerazko edabideak, ez da? Esan egot, azken finean, egunkaria 1980ean sortu zen, ba, pentsa gainontzeko gure inguruko hizkuntza nagusienetan zenbat urteko atzerapenez iritsi ginen bakasik, teknologia berri zarroiek dagoeneko zarrak ziren edo izan zitezken garai hoietan sortzen gara gu paperean, ez? Bueno, gu aurreti bat ziren noski aldizkaria, baina eguneroko prentsa hori, ez da? Orduan, atzerapen horrek zerbait esan nahi du, noski, eta herri borondatetik eta kolektibo bati, komunitate bati, bereziki, argi dau, iztun komunitate bati erantzuteko sortzen da konkretuki egunkaria, baita ere herri aldizkariak. Zer egin da azken urte hauetan, balantzia ez da erresa, nik uste dut asko egin dela. Asko egin dela, produktu mailan, eskainidan informazioan, eta bueno, esango nuke kazetaritza estandarizatu dela, kazetaritza egiteko modu estandar batera iritsi garela, bere gauza on guztiekin, beharrezkoa zena, eta izan ditzazken ajeekin ere bai, baina hori lortu dela, eta edo horretan asko aurreratu dugula, beste alde batetik hizkuntzaren korpusean, kazetaritza hizkuntza bat sortzean, pentsa zertaz hitz egiten ari garen, hau beste hizkuntza batzutan inpensablea da esatea, ez da, ba, horretan ikaragarri aurreratu dugula, eta horrekin batera hizkuntzaren normalizazioan, garrantzia handiko bide bat egin dela, ez? Eta horrez gain beste ideia bat botako nuke, ez da? Kritikak ere segurazki egin daitezke edo zer egin zitekeen hobeto, baina lortu den guzti hori hizkuntzan, kazetaritza zen, euskarazko kazetaritzaren estandarizazioan, ereduan. Eta badau beste ideia bat, hemen batzuk igual konpartitzen ditugunak, ez? Eta hizkuntzaren edo soziolinguistikatik begiratita edo hizkuntzaren normalizaziotik begiratu. Eta uste dut egunkariak bereziki, eta berriak, esanet, eguneroko prentsa horrek, demostratu dula, gauza oso evidente bat, ez da, euskarazko prentsa egunero egin litekela. Baina, hau txorrada bada hau esatea, ez da, ez da txorrada bat, ze, uste baditula sakoneko implikazio gehiago horrek, ez? Eta horietako bada, nolabait, egin dala alegin bat eta neurri batean urrats batzuk eman direla euskara bere zentralidadera iritsi dadin, edo bide horretan jarri dadin. Eta orain dela, 20 urte, erresago esango genuken, ja, baina hori ez dakit euskaraz ezin da egin, edo ez dakit zer, eta gaur egun ja hori ezin da esan, ez da? Uste dute nolabait demostratu dula bide bat, eta jarri ditula oinarri batzuk, euskaraz egin liteke egunero, euskaraz egin liteke edozer, egin liteke kalidadez, nik uste kalidadea handiko gauzak egin ditugula, eta gaur egun ere egiten direla, nik uste dut oroar Euskal Herrian, gustoak eta ideologiak eta gauza txarrak egite ditu jakina, baina nik uste kazetaritza maila oso txukuna dugula, bai hizkuntza batean da bestean, eta frantsesez ere, baina euskerari dagokionean nik da hori ezagutzen dudana, uste dut kalitatezko gauza handiak egin direla, ez? Eta bere horretan berritasuna ekarri dula, ez? Eta lehen esan dudan bezala, ez da berdina, orain dela 20 urte hizkuntzarekin izan zitekeen diskursua eta gaur egun, ez? Eta uste dut hori neurri handi batean egunkariak, egunero eta berriak kalean jarri izanak, ba hori demostratzen dula, ez?
Iñaki, beste galdera bat. Euskal komunikabideaz ari garela eta eman dezagun gehiago abertzale, Euskal komunikabidea abertzale eta hitz egiten hasten garenean, indartu dira Euskal komunikabide abertzaleak Estatu Espainiol eta Frantzeseko komunikabideekin alderatuta? Epai esan beharko nuke eta ez naiz. Epaien gana juten naiz tarteka, baina ni ez naiz. Ez dakit epai bat ematen indartu egin otegean. Nik uste dut herri hau indartu egin dela. Uste dut herri hau indartu egin dela. Eta batez ere azkeneko bi urte hauetan aurretik egin den lan askoren emaitzak jaso egin direla. Eta zentzu horretan iruditzen zait ziur asko komunikazioaren esparruan ere horrek baduela eragin bat edo ondorio batzuk. Orain hegemonia eta nunbaiten nabarmena baldin bada komunikazio esparruan da hemen espainolena da. Eta gainera da oso modu paradogikoan, ez? Baina, bueno, prentxak nik uste dut mundu mailan ere hori baduela, ez dala gure berezitasun bat, baina bizi gara herri batean, non jendea joan daitekeen greba egitera egun batean, eta hurrengo egunean erosi periodiko bat esaten diona grebarik ez dula egin, edo egin baldin badu ere gaizki dagoela greba hori egitea. Eta hori normaltasunez bizi du, greba egitea bezain beste normaltasunez. Normalean ez zait gustatzen jendea epaitzea eta zentzurretan ez nuke nahi hori nahaztea jendearen epaiketa batekin. Ziur asko ere guk gauza asko gaizki egiten ditugu jende horrek ez desan ikusi evidentzia hori, ez? Beti jartzen dut adibide bat, ni zuzendari sendatu nindutenean etorri zitzaidan nire bizilagun bat, agure bat, esatera asko postu egiten zela ni zuzendari izendatzeagatik. Eta berarentzat arrazoi nagusia zen, duela garai hartan Euskal Telebistan eukinu nikamikaren bat Joseba Arregirekin, eta nintzala bakarra Joseba Arregi beretokian jarri izan zula, ez? Eta Diario Basko eramaten zuen bezazpian, eta egun horretan Joseba Arregik idatzi egiten zuen Diario Baskon gutun bat, ez? Emakume horrentzat ez egoen inongo kontrasanik bat eta gauza bat eta bestearen artean. Ilustratzeko pizka bat indartu garen edo ez galdera hori. Nik uste dut aukera handia dauzkagula baldin eta hegemoniaren ikuspuntutik aurre egiten baldin badiogu erronka horri. Eta iruditzen zait gainera adibidez komunikazioaren eta komunikabideen esparruan gure joerak kontrakoak direla. Gure ahuldadeak evidenteak dira eta eratortzen dira batez ere egoera hegemoniko hori jasan izatetik alde batetik, eta gure ahultasun ekonomiko, merkatuaren aldetik eta bar, baina sektorearen ikuspuntutik beste enpresa horien jeitxiera edo krisia askoz nabarmenagoa da gurea baino. Gertatzen dena da, krisia eman den momentuagatik, naiz eta joera kontrakoak izan, baliteke topatzen garenerako biak hilda egotea, ez? Baina nik uste dut horri buelta ematekotan, emateko aukera bakarra dela hegemoniaren ikuspuntutik, eta horretarako aldatu behar geha guk, lehenik eta behin, baina aldatu behar dira aipatzen zenituen abertzaleak. Eta zentzurretan nik uste dut badaukagula arazo bat sortu gintuzten komunitate horien kasuan aldu egin delako beharraren sentsazio hori. Eta hori agian da guk ez garelako kapaz izan esplikatzeko ze puntutaraino komunitate horren beharrak eta horren babesak batera joan behar zuten, ez dugulako esplikatzen ondo lehenik eta behin guk enpresa batzuk gehala, eta egiten ditugun gauza horiek daudela merkatu baten barruan, eta horrek konstrizio batzu dauzkala, eta horiei erantzun egin behar diegula, eta ziur asko ere beste batzuk ez dutelako esplikatzen benetan buelta eman behar baldin bazaio herri honi behar dela hegemonia hori borrokatu. Eta komunikazioaren esparruan hegemonia hori borrokatzea zentrala da. Eta horretarako behar da inbertitu. Eta inbertsio hori da ekonomikoa, zalantzari gabe, baina baita ideologikoa ere ez. Hoi pixka bat, Iban, orain Iñakik zioen arira
bai irutu zaitagien azpimarratzeko, ez da, beharra, behar hori, ez da, bi baino gehiotan esan da, jendeari piztu bertzaiola edo berpiztu bertzaiola behar hori izatea. Orduan, horren arire ere, euskarazko komunikabideak, zukuzetzu, aurreratu dutela, nola konparatuko zenuke leheno eta orain, zuk ere, ba, pixkat inakik esan duna, orain hori ikusten duzu behar hori agian edo indartu behar dela, edo berrantolatu behar dela? Bueno, nik uste, evidentea dela aurreratu dela. Loreak aipatu ditun kalitatea eta estandarizazioa eta estitut berriz aipatuko, markatu. Baina, bueno, nik uste, nabarmena dela, asko aurreratu dela. Intuizioak esateit, azken hogei urteotan, erdarek eta espainolek gehiago egin dutela aurrera. Hori ere egia da, eta nik uste ez dela hori albo batea utzi behar. Hor dao, telebistan digitalizazioakin eta irratien kontuekin eta gertatu dena, ez? Baina, bueno, nik uste azken hogei urte hauetan eta azken urte hauetan badaudela datu batzuk oso kontuan hartzekoak, eta egon direla lehenengo aldiz zonalde batzuk eta eremu batzuk eta nun euskarazko edabideak, euskarazko prentza gailendu zaion erdarazkoari, Bozento taldeari adibidez, ez? Hor da Ole Artibaiko kasua, Goienako kasua hor egongo da, Hitza bat Gipuzkoa mailan bigarren egunkari irakurriena da gaur egun, eta erraxe izaten da, baina egunkaria da, naiz eta bere txikitasunean, eta bigarren irakurriena Diario Baskon atzetik, ez? Bueno, nik uste talde horretatiken lehen baino termino absolutuetan eta relatiboetan ere, ba, lehen baino jende gehiago daukagula, lehen baino referenteagoak garela, euskarazko edabideak, alde horretatik, ez? Alde batea utzita, ba, lehen Loreak aipatu ditun kalitatean eta estandarizazioan kontuan. Ze gertatzen da? Oraindik ere oso txikia garela konparatuta besteekin oso txikia garela paperai dagokionez batetik, interneten, bueno, ze esanik, ez, mundu zabal horretan, baina irratigintzari dagokionez, telebistari dagokionez, horren mandan zabalkunde ikaragarri horretan, ez, ba, digitalizazioekin eta lizentzien kontuekin eta, ba, bueno, ba, guk aurrera egiten daun pauso bakoitzeko, ba, erdarek gehiago egiten dutela aurrera, ez. Baina evidentea da nik ustet aurrera egin dela eta ari garela pixketalde horretatik. Eta Gorka, pixkat orain Ibanek esaten zuena interneteko mundu hortan, ez da, gure txikitasuna, ez da, beste esparruetan txikiak bagara, ba, interneteko mundu sare erraldoi horretan, asmatzen ari gara euskal komunikabideak mundu zabala handi horretan? Bai, berriro, ez? Zaila da, ez? Horlako maina uste dut, ba, dibide hona baditugula, ez dakit asmatzen ote ari garen, edo, bueno, gauza asko daude konpontzeko, hori argi do, baina badira, adibide xumeak erakusten dutenak niretzako ari garela. Eta hori da interneten, eta batez ere edabideen esparru honetan, edo arlo honetan, ba, garrantzuena zen inorrek, kideak, sotok, aipatu duen bezala, inorrek ez dauka, oraindik ez da aurkitu, batez ere bazuentzat horlako eredurik, eta orduan probatu egin behar da. Eta orduan gertu nik aipamen txiki batzuk egingo nituzke lasai asko, eta aipamen nagusia behar bada argiaren eraldaketa aipatu nahiko nuke. Nire ustez, argia ondo ari da, eta azken aldaketek hori talde gazte bat, eta ez gazte, eta bueno, generazio ezberdinetako jendea uztartuz, proiektu ezberdinak, etengabe ekinean, nik uste eta adibide politxa dela, sormenaren aldetik zen badago beste arlo bat, eta da agregazioaren arloa. Eta da nolabait, ea zu ze agenda egitura ditu dezakezun, ze informazio eman aldiozun jendeari berarentzako interesgarria dena, ez? Eta hor, aukeratu egin behar da. Kazetaritza edozein egunkari osatzean, edozein irratian, aukeratzen duzu zein izango den, ba, parrilla, edo portada, edo nolakoa, baina interneten oparotasunaren mundu batean bizi gara, ez da Diario Basko berria edo gara erosi, baizik eta Diario Basko berria eta gara irakurri ditzakegu, eta hor erronka dago informazio oparotasun horretan aukeraketa egitean. Eta aukeraketa onak egiten dituztenek ere aukera bat dute sarean. Eta hor, uste dut, adibidez, sustatu bezalako edabide batek
lan ederra egiten duela. Horrek, badauka, nolabait, batzuek arlo horretatik tiraka esan dezakete, baina orduan, guazen denak bide horretatik, ez? Baina azkenean edukiak sortu inbar dira, eta hori garrantzua da. Eta hor, Euskal Hedabideek garrantzia dute, baina baita ere, Euskal Komunitatean dauden beste sortzaile pila batek, ez? Hor edukia sortu behar da, eta edukia orain egia da, kenduko bagenitu Euskal Hedabideak, benetan arazoak izango genituzkela, zen blogen estandan, kriston edukia hori nire bat zuen gero ditzen godu, baina blogen estandan kriston edukia sortu zen, eta orain gutxiago sortzen da, eta gehiena, ba, sare sozialen garaia honetan, ba, berriro ere pasatzen ari da zuengatik eta agenda berriro kapitalizatzen ari zarete. Gauza hon edo txarra, guretzako nola txikia garen ez da txarra zen gutxi gara, ez? Baina adibidez beste agenda publiko oso trinkoa zeukaten batzuen artean, bai, zen alternatiba sortzen ari ziren eta orain, ba, adibidez berriro ere agenda publiko guztia edabide horietatik bakarrik pasatzen da. Eta hori txarra da. Baina ni ustet ondo posizionatua gaudela, baina ez arrazoi teknologikoengatik, baizik eta aipatu dugu, behin baino gehiagotan agertu da jaitza, behar bati, komunitate baten behar bati egokitutako proiektuak, proiektu bezala jaio ziren, gehienak, eta horrek kriston aukera ematen dio aurrera ateratzeko interneten munduan. Zeren azkenean, zu bitartekaritzaren, nolabait, monopolioa ez daukasunean, behar dezuna da, bitartekaritza hori benetan erreala izatea, hau da, jende batek eskatzea zu horregotea, eta hori badaukagu. Horrekin edo zer gauza egin daiteke, jendeari diru askatu behar diogu hori bai, baina edo zer gauza egin daiteke. Lorea, beste kontutxo bat, orain ari gara hitz egiten, leno esan da, ez da, erredakzioak ere aipatu dira, erredakzioak aldatu behar direla, baina ez teknologia berrietan, bakarrik edo teknologia berriekiko. Pixkat autokritika bat eginez, pixkat hausnarketa bat eginez, ondo ari gara kazetaritzan, ondo ari gara gure kazetaritza egiten, komunikabideetan orokorrean begiratuz? Bo, ez dakit. Dren esan de kalidadezko gauza asko egiten direla. Eta, bueno, ni zentratuko naiz berriro ere euskarazkoetan, hori dalako ezagutzen duena, ez? Nik uste dut, bueno, usteak dira, uste arroak, baina ustea dira. Esan edute, kazetaritza, bueno, eta da nagusatzen dugu, ez da? Orain, 100 urte, gaur egun, da mendiko 20 urtea, kazetaritza edo edukiaren zera berdina izan daitekeela, edo berdina dela, esan, eta historio hon bat, ondo kontatua, aldatuko da modua, ez da gizer, baina, bueno, kontrastatua, zure tokitik idatzia, zure subjektibotasun zintzo batekin, zure historio propio bat edo jaso duzuna, behar bat irantzungo diona, interes bat izan dezakena, bueno, pixka bat hori ez, honekin aldeatu da, eta bueno, hauetan atopikoa dia badakit, baina ez tagit agentzietako kazetaritza, edo datorkizun zea erauntxe horretatik hartu eta partxeatu sartu eta fuera ez, bueno. Nik uste dut, kazetaritza hori dela. Elkarrezketa hon bat, ez dakizer, momentuko galderak, inbardienekin, bueno, hori dela, ez? Uste danok erdia dozengo gehala, edo ez, baina, bueno, hori dela. Hori dela bat. Euskal Hedabideei dagokionean, eta, bueno, oso pelma jarriko nahi zonekin, beti euskal, baina, bueno, ni hor nago ez da. Uste dut, eta, bueno, hizkuntza minorizatuen da, kultura minorizatuen kontua dela, ez, baina hizkuntza batek eta kultura batek bere barne erreferentzialtasuna baduela, bai? Bere barne erreferentzialtasun propioa duela. Naiz eta gaur egun, eta inoiz baino gehiago, eta gero izango da, gure erreferentziak globala dian, ez da? Bai kulturalki, bai mila kontutan, ez? Mila jakintzagunetan edo bizitzeko modutan. Baina, hizkuntza eta kultura batek baditu bere barne erreferentzialtasunak. Eta adibide, simple bat jartzeko, esan nahi dute, idazten badugu, kazetaritza kulturala egiten ari barin bagara, eta idazten badugu literatura espainolaren gaineko zerbait, bueno, ba, gure orain, bueno, kontrako esaten ezparin bada, ba, literaturre espainolaren letren gailurra Cervantes izango da. Bai, eta orduan, ba, idatziko duen kazetari horrek, bueno, ba, badaki
kazetaritza hori literatura espainolaren historia horrela da, Cervantes da gure gailur nagusia, gero horrela, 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 eta orain sortu den liburu hau, edo sortu den idazle hau, alako tokitan kokatzen dut, edo tradizio batetik dator, ez? Frantzian berdin, edo Shakespeare, edo Molière, edo dena dela, ez? Eta orduan da, bueno, eta euskerak zer, zein da euskal letren gailurra, ez? Ez dakit, kazetari batek hori jakimarko luken, kultural horrean da bilena, edo posible ote den egitea, eta igo norbaitek esango baiez, ba, euskal literaturan sortutako lan bat, nun Cervantesen erreferentzian egitea, ze Cervantes da euskal letren gailurra ere izan liteke. Bueno, ba, seguraski, ez da Cervantes axular da, beste norbaite beste kontrako esaten ezpadu, ez? Barne erreferentzialtasuna hortaz ari naiz, bai? Eta erreferentzialtasun hori da kulturala, nik baita ere esaten dut geografikoa dala, lurralde bati lotua dala, esan edo kultura bat, bueno, eta antropologiaren definizio simple eta oinarrizkoena, naiz eta aldagarria izan diteken, da virtualtasunak sortzen diren, baina horiek ere territorioak dira, da hizkuntza kultura lurraldea. Bai? Eta uste dut, barne referentzialtasuna euskal kazetaritzan ere lurraldea dela. Baldin eta edabide nazionala barin bada, lokala barin bada, bere lokaltasuna izango da. Honekin esan nahi dut, mila aldiz errepikatzen dugun kontua, istripu bat ez dela gertatzen Irungo norabidean, baizik eta gertatzen da Baionako norabidean, bai? Ba, paisek oso ondo definitzen du zer dan Espainiako estatua, egunero, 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 bere muga geografikoak, bere izaera kulturala, bere referente politiko, sozial eta guztiekin. Ba, berdin, euskarazko, edo, bueno, kasu honetan baita ere, abertzale, edo herri, Euskal Herriaren zerari erantzuten dion edabide batek. Ez da uste dut, barne referentzialtasun horretan, oraindik ere, bueno, hau oso iritzi arroa da, baino, askoz gehiago egiteko dugula. Ez dela nahiko euskeraz idaztea, zerbait gehiago. Bai? Ez dela nahikoa euskeraz idaztea kontatzeko histori bat non ez den autorreferentziala. Edo erreferentziak dian, bueno, hau oso evidentea da, ETB bin, karo, ETB bi erderazko medio bada, hori ere ulertzen dut, ez da? Baina ETB bi atzo bertan nahi bazan kontatzen autobus istripu bat ez da inuntzen, baina, bueno, bastait Andaluzian zen edo, bueno, eta zergatik ez du kontatzen, bale, ulertzen dut, Zergatik ez du kontatzen Frantziako Tolosan gertatu dana, esan, Andaluzia kokatzen badu, aida bere geografia ematen, ez? Eta bere zea kulturala, ez? Bueno, ba, orduan, uste, autorreferentzialtasun horretan lan egin behar dugula. Galdera berdina botaneko nizuke inaki zuri ere. Zen motatako kazetaritza egiten dugu? Egunaren arabera. Egunkarietan egunaren arabera. Eta batzutan gure errua da, eta beste batzutan errealitatearena ez dula gehiagorako ematen, eta bastante egiten dugu, 64 mundu honetatik ateratzearekin. Ni ados nago orokorrean kalitate aldetik kazetari ona dauzkagula eta produktu onak egiten ditugula. Ez dut, iritzi arroa da eta aurre iritzi bat, baina ez dut konparazio zientifikorik egin, baina uste dut herri askoren gainetik ibiliko garela kalitatearen ikuspuntutik. Eta honeako eta txarreako azken 30 urte gogor hauek baldintza batzuk jarri dituzte eta muga batzuk, gauza batzuk egin ahal ez izateko. Beste barbaridade handiak egin dira, danu gara horretaz konstiente eta hori, baina nik uste dut kazetaritzaren ikuspuntutik kalitateari dagokionez, begiratzen baldin badiogu gure inguruneari, ba, esango nuke pixka bat agian gainetik eta dana gaudela. Baina baldintzapen handia dauzkan ikuste dut ere, orain asko esaten dugu eta gure zintilotan asko agertzen da garai berria eta no tiempo politiko eta gauza horiek, eta benetan berria baldin bada berritasunak ekarri beharko ditu esparru guztietan, eta apurtu beharko dira orain arte egon diren eskema eta inertzia asko. Eta hori ez da gertatuko Bielsa bat etorriko delako euskal esparru komunikatibora, baizik eta danok egin beharko degulako esfortzu bat horretan. Adibidez, argi dago nere ustez, prentxaurrekoen eredu hori agortua dagoela.
gaur egun dauzkagun limitazioekin horrek errestasun batzuk ematen dizkigu, baina baldintzatu egiten duera bat ba, dauzkagun produktuak. Aldi berean ere, jendeak hori ere eskatu egiten du. Gure komunidade hori, sortu gintuzten komunidade horiek, prentxaurreko asko emateko joera du. Alegia orduan, ez du bestearen irakurri nahi, bestearen irakurtzen dunean iruditzen zaio hori kazetaritza txarra dela, baina horrengo gunean bera joaten denean prentxaurreko bat ematea nahi du berea bai agertzea, ez. Iruditzen zait, ikuspuntu komunikatibo batetik gauza asko daudela aldatzeko. Eta gauza askotan gu ondoren etorriko garela, baina gauza batzutan gu mugak jarri behar ditugula. Muga batzu jarri behar ditugula. Ez da normala, gurea bezalako herri batean, herri ekimenez 27 prentxaurreko egotea egun normal batean. Aste arte buruzet batean. Ez dauka esankarik ez bururik. Eta ez dauka esankarik ez bururik, adibidez iruditzen zait, ba, lokalaren aipatu da, baina bozentoren eredua bideragarria da, baldin eta beraien patrimonioa erretzen joan dezaketen bitartean eta kompetentziarik ez daukaten bitartean, baina argi dago berez merkatuaren ikuspuntutik ez dela bideragarria, ez dela gaur egun ere. Orduan, karo, gauza horiek eskatzen ditugunean ere, ez gara kontziente horrek dauzkan eskakizunak, alegia, eskubideek bete behar batzuk ekartzen dituzte. Eta horretan, haustura badago eskatzen duguna eta emateko prez gaudenaren artean, ez? Argi dago, gutako inork ezin dula 6 euro ordaindu egunkari batengatik adibidez egunero, ez? Ba, eskatzen diren gauzetako batzuk exigituko lukete egunkari bakoitzak 6 euro kostatzea. Nik uste dut gauza horiek aldatzen joan behar direla eta horretan gu daukagu ardura bat, baina ez da bakarri gure ardura eta zentzu horretan gure sortu gintuzten komunitate horiek ere hasi behar dira beraien ohitura komunikatiboak ere aldatzen. Baina pentsatzen dut adibidez, niri gertatu egiten zait interneten sare sozialetan, ez? Ba, nik ez dio zentzu handirik bilatzen, nahiko ridikulo sentitzen naiz bialtzei atenean, gaur amarretan adibidez dago tete horietako bat egiteko deialdi, ez? Nahiko ridikuloa sentitzen naiz, ez da, nire izaera izango da, ez? Baina nahiko ridikuloa iruditzen zait hori edo. Sartzen dut pertsona jarraitu nahi detelako horren informazio bat, adibidez orain gertatu egiten zait, ba, larun bateko manifarekin, ez? Eta edozein aipamen atera egiten zain niri, eta orduan edozein pertsonak esaten duen, jode, alde nagola, hostia, ez dut munduan dauden pertsona guztien hori entzun nahi, ez? Nik uste gauza horiek, ba, denborarekin eta batzutan bortxaz eta beste batzutan ba, borondate honez lortuko ditugula aldatzea. Edo ez, baina bueno, esperantza hori daukat. Ez, osea, segurazki ez dugu konponduko, esan edo hori informazio fluxuaren oparotasuna hori da interneten izaeratako bat, eta orduan arazoa behar bada dago gugan, osea, informazio fluxu horiek kontrolatzeko, edo da bidea, mediadore edo bideratzaile zaretenok hori da igual hor dago balora añadidoa, esan edo hor dagoen oparotasun hori, zu hashtag bat jartzen dezunean eta etortzen den emari horretatik aukeratzea egokiak edo benetan interesgarria izan daitezkenak eta horregatik baloratua izango izatea. Eta bestea maila pertsonalean dago zure gaitasuna edo ezintasuna nolabait, niri gertatzen zait egunero, ba, dituan jarraitzen guztien, ba, ez dut jarraitzen. Esan edo, zuk erabakitzen dituzu iturri batzuk, baina iturri horiek zuk aukeratutakoak izanik ere, oraindik gehiegi dira, ez? Orduan, ba, horrela izango da, eta gero eta gehiago. Esan edo, hor, badago lan bat egitea, horregatik lehen agregazioari buruz hitz egiten duenean, hau da. Azkenean, aukeraketa soilak ere, kazetaritzaren ikuspuntutik behar bada, balio gutxi eman zaiona edo bueno, prentsa agentziek bete duten lan hori orain behar bada zentzua dauka edo zentzu gehiago dauka jende askorentzat. Batez ere behar bada hor bai eten digital hori nabarituko da eta bai ba, aurreko mundutik datorren jendeak ba, eskertuko du zuek paper hori horren parte izatea eta alde zuen lanik hoberena egitea. Baina egia da kazetaritzaren irizpidea behiratuta, bai behar bada balio gutxi ikusten dio zuela, ez? Baina jendeak eskertzen du.
eskertzen du. Maia pertsonalean, zuk aurkitzen duzunean pertsona bat, dakien agai konkretu bat iburuz, eta berak bideratzen ditu, eta jasotzen ditu informazio pilo bat, aukeratzen ditu, eta maten dizu zuri, nabai, balio erantxi bat, jo, ba, ba, ia, ia, garagardo batzu pagatuko zen izkiok, ba, berdin-berdin, edabidei, ba, iru euro, osei, o behar dana ematea, hoi, ba, kopuru txikiagotan, eta bidez berdinetatik segurazki. Beste salto bat eginez, pixkat, leno Iñakik kontatu du agure baten historia, ez da, irizpide batzuk gota, baina gero Diario Basko besazpian zuela. Horren baitan, beste galdera bat, Iban, esan du erantxe Iñakik garai berriak eta asko jorratzen dugu hori, eta Euskal Esparru komunikatiboan ere badu bere garrantzia egoera politikoak. Ari gara hitz egiten behin eta berriz hemen ekonomiaz ere, ez da, eta nola dagoen egoera, krisi ekonomikoa handia dagoela. Besteak beste, horretik esaten dut, berak leno azaldu duela periodikoaren historia, baina orain ikusten dugu egoera politikoa legebiltzarrean, bi herenak abertzaleak dira, eta alare joaten gara kioskotara, eta 125ra ez da iristen egunkarien salmenta, ETB-en 110ko audientzia dago, irratietan txikiagoa, orduan, egoera politikoak bai dauka, baina ezagit, tradizio txarreko komunitatea bihurtu garan, edo zer? Bueno, ez dakit. Lehen momentu baten Iñaki jardundu horren inguruan itzaiten zidanean, ez dakit nolabait, gure aldetik ere gauzak eski egingo genituela, gure aldekoa dan eta gure referenteen barruan dabilen jende hori Diario Basko besapean hartuta eta Diario Baskorekin ibiltzeko, ez? Baina azken batean hori da, ba, nolabait tradizio batetik datorren historia bat, urte askotakoa, eta nolabait baita baliabidei oso lotuta da on kontu bat, ez? Nik uste dut akordatzen naiz gu askotan bere garaian Azpeitin uztarria sortu genunean eta bueno, ibili ginenean ba euskarazko prentza eta hori bultzatu behar dugu eta Azpeiti bezalako herri abertzale eta euskaldun batean bueno, debatea piztu nahian pixkat gai horren inguruan, baina gai horren inguruan ez hizkuntz irizpidetatik bakarrik, baizik eta lehen aipatu den nolabait, ba autozentratu maila horretatiken eta referenteak eta kultura eta identitatea eta gai horiek, ez? Eta jendea haserretu egintzen. Haserretu egintzen debate hori mai gainean jartzeagatik bakarrik eta eztabaidarako puntu batzu jartzeagatik bakarrik eta nolabait eta ni ere ez naiz inori ezer lepuratu zalea, baina bai eztabaida zalea, eta gustatzen zait mai gainean eztabaida jartzea, eta jendea nolabait pentsaraztera bultzatzea, eta mai gainean gai hori jarrita, guri pertsonalmente, etorri zitzaizkigun gutun batzuk sinatuak, eta herriko jende, bueno, ba jende ezagun xamarrak sinatua, nolabait eztabaida hori alboratu behar dela, eta nolabait inor ezin dela edo kruzifikatu edo seinalatu gai horren inguruan, ez? Nik uste badela nolabait tradizio batetik datorren eta nolabait garai batean eliza bezala ukiezina den gai bat eta dani ados nago Iñakik izan duen kontu horrekin hor hausnarketat eskatzen du. Kendu gabe gure aldetik egin dezakegun eta egin behar dugun hori guztia nolabait kalitate aldetiken ba besten pare izateko, ez? Gero bestetik, nik uste etor badela, prentza mailan ezain beste, seguruen, ez? Prentza da, bueno, nolabait libreena dela dena alde horretatiken, baina beste arlo batzuetan, telebistetan eta irratietan eta irutze zait, erakunde publikoek, erantzukizun handia izan dutela, azken 30 urte hauetan, horri buelta ez emateko, ez dialako egon, erabaki kualitatiboak hizkuntz irizpidei dagokionez eta bueno, edukiei dagokionez eta nolabait estealako egon alako erabaki batzuk. Eta prentzari dagokionez ere, naiz eta librea den irutze zait, libre horretan nolabaiteko muga edo irizpide edo etika kontu batzuk ere aipatzea eta horretaz hitz egitea leokela soberan ikuste dugulako ba dena dela libre, dena, eta bueno, ustet hori denok badakigu, kazetaritzan deontologia eta etika ere kontuan hartu behar da, eta batzutan ez da kontuan hartzen, ez? Irutze zait alde horretatik, erakundeak eta erakundeon bueltan egon daitekeen horrek guztiak, ez?
ba izan beharko lukela hortan erantzunkizun, zera bat ez, ba, kontseilu bat adibidez, ez, audiovisualen inguruan ez da egon dira proposamenak bere garaian, audiovisualen kontseilu bat sortzeko eta hor irizpide batzu jarri eta irizpide horien baitan nolabait esparru komunikatibo hori ba osatzen joateko eta autozentratu batean ba osatzen joateko eta horretan ez da pausorik egin batzuek ba ez dutelako nahi izan edo lehentasunez ez dutelako horren alde egin. Instituzioak. Ba, berriro ere saiatuko naiz ilustratzen gaia. Duela, igual, ia bi urte izango dira, joan ginen Kataluniara, eta justo horretan izan zen, garai horretan izan den, zen gobernu aldaketa tripartitetik, berriro, ba, ziuk irabazi egin zuen. Eta garai horretan, ja krisia bertan zegoen, murrizketak eta bar, eta ba, komunikabidetako zuzendariak eta joan ziren, ba, gobernu berriarekin biltzera, ez? Eta berzioa berdina da, pertsona desberdinen aletik, orduan nahiko sinesgarria dirudi. Esan zieten publizitatean 160 jaitsingo zala eta diru laguntzetan 140 edo 50 eta 40 igual dio, baina bueno, murrizketa ikaragarria. Danentzako labanguardiarentzat kenduta. Eta norbait ausartu zenean galdetzen eta hau nola justifikatuko duzu? Esan zieten ez, eske hauek ona ekarri gaituzte. Legia, hauek dira ona ekarri gaituztela. Goazen pentsatzera gure herrian zeinek ekarri duen zein eta egoera horretan, bueno, pizkat pretentziosoa da labanguardiarekin konparatzea ezertan. Baina adibidez, gu argi eta garbi instituzioetara aldaketa bat etorri zenean gure herrian argi eta garbi esan genuen gure eskaera bakarra zala klientelismoarekin amaitzea. Alegia, instituzioek komunikabidekiko kidea zuten jarrera zala, ez finantziatzea hildo politikoaren arabera. Behintzat, hori asumitzen zutenak, eta ari naiz argi eta garbi bildu koalizioa zitze egiten. Osea, iruditzen zait, ordura arte hemen egon den klientelismo eta parrokianismo hori da izugarria. Eta aurreko kontuak ezagutzen dituztenek, esan ahal izango lukete non sartu dan dirua eta igual gaur egun gure esparru komunikatibo honetan dauzkagun berrietako batzuk ere asko zerrazago uler daitezke baldin eta egulertzen bada hori nola jorratu den, ez? Hori gertatu da, klientelismo hori gertatu da, baina horren paradoja zein da, ba adibidez iazko errenta kanpainan Arabako diputazioak garan diru gutxi baina zerbait sartu egin zuen eta Gipuzkoako aldundiak ez zuen dirurik sartu, ez zuelako informazio hori, alegia, zuen diori sartu, ez gurean eta ez beste inon ere ez. Eta egia da, amaitu dute klientelismoarekin, ez dituzte komunikabide batzuk finantziatzen, baina bat, abia puntua ez da berdina, hegemonia egoera hori eman egiten delako, eta ez talako egun batean batzu jaio ginelako indar, osea, txiki, ahul eta erren, eta besteak jaio zirelako ba, eugenesiaren esperimento baten ondorioz, eta bi, esparru komunikatibo hori hegemoniaren ikuspuntutik ere landu egin behar da. Eta ez baldin bada hegemoniaren ikuspuntutik, behintzat, industriaren ikuspuntuktik, sektore industrial edo behintzat ekonomiko bat garen einean ere guretzako planteamendu bat egin beharko da. Berriro jarri gaitezke negatibo edo positibo eta pentsatu hori aldatuko den edo ez. Nik uste dut hori aldatu egingo dala. Ez du dalako aukerarik ikusten gaur egun bezala jarraitzeko. Urrats bat eman da, klientelismo horrekin amaitu egin da, oraindik badira horren aztarna batzuk, posizio hegemoniko horrek justifikatu egiten duelako tiradaren aldetik eta merkatuaren ikuspuntu oso virginal batetik ba, diru batzo jasotzea, baina nik uste dut hori eten egingo dela. Orain, berpentsatu egin behar da, benetan Euskal Esparru Komunikatibo horri instituzioetatik nola da lagundu dakioken, eta laguntza hori nere ustez, egin behar da, errekonbertsio planteamendu baten ikuspuntutik. Ez dago modurik hau konpontzeko,
ez garari, ez berriari, ez amar blogeroei, edo ez dakiz zeini diru hori zuzenean eman da. Alegia, hau da, sistema bat planteatu egindana afin hildo bereko komunikabideak finantziatzeko, eta honela ere ezin da sektore hau aurrera atera. Ez dago dirurik momentu honetan horretarako, baina gainera sektorea ez da bideragarria gaur egun daukagun egoeran. Orduan ere ustez, nik eskatzen diodana instituzioei horri buelta emateko, da hori. Eta iruditzen zait, adibidez, orain arte bilduri buruz hitz egin dut, edo bueno, orain EH bilduri buruz, baina iruditzen zait PNV-ek irakaspenen bat hartu beharko lukela iraganeko lau urte hauetatik. Alegia, nola dan posible, nola dan posible, beraiek pentsatzea benetan komunikabide publiko horiek erabili zitzazketela modu privatibo batean, modu partikular batean, zegoeratan geratu diren hori erori egin denean ilegalizazioen ondorioz, eta dana alakoa, pentsa dezakete berriro ez dala gertatuko, baina ez lukete pentsa beharko poteretik kanporatzea ezinezkoa denik, eta nik uste dut ere beraiek horri buruzko reflexio bat egin behar dute, berriro ere hegemoniaren ikuspuntutik. Eta horretan berriro ere uste dut lehen aipatut konfluentzia, ez da konfluentzia posible dan, baina bai argi dago, naiz eta oso modan ez dagoen, beraiek existitu egiten direla, eta gu existitu egiten garela. Eta hemen borroka badago, eta dira beraiek gure kontra. Eta horrek behartzen gaitu gu, elkartzea. Beraiek elkartzen diren bezala, gutxienez. Hori, Lorea, galdera berdintxua egin nahiko nizuke. Instituzioak eta Euskal Esparru Komunikatiboa edo instituzioak eta sektorea. Nola aurrera egin? Klientelismoaz hitz egin du, orain beste bide bat irikia dagoela, baina nola aurrera egin? Ze sektorea dagoen egoeran dago, beraz, aurrera egin beharko da modu batean? Bueno, erakunde publikoek ze paper izan duten, bueno, badakigu, ez? Zer izan beharko luketen? Bueno, nik hasieran esan de debatearen definizioan, ez da, nun kokatzen naizen. Orduan, netzako diferentea da hitz egitea euskararen zentralidadetik edo abertzaletasun baten zentralidadetik. Nik uste dut pixkat debatea, ni bentzat ni nastu egin naiz. Eta ez dut uste kontra jarria dienik, ez? Baina esanet, abertzale izan da, printzipioz euskararen aldeko zara, oain euskararen aldeko izan da ez duzu abertzale izan behar. Naiz eta onartzen dudan horrelako persona gehiagire ez ditu dela ezagutzen, ez? Bueno, ez da inbeste despolitizazioa zitzeia eta oso guzti hori eta nik uste dut euskara zentralidean jartzea ere politizazio ariketa badala. Baina lehen hasieran esan dudan irizpide batik. Egoera minorizatuan, bai? Dagoen hizkuntza bati eta hiztun komunitate bati. Naiz eta hiztun komunitate hori elebiduna den, dano dakigu. Ez balitz elebiduna, hemen debatea elitzateke horrela planteatuko. Balitz komunitate bat euskaldun huts, eta bueno, ez da nik hori defendatzen dudana. Espero dute nire semeak ni baino hizkuntza gehiago jakitea, eh? Baina esan dut, debatea sortzen da dagoenen komunitate bat bi hizkuntzetara dabilenean, ez? Da hizkuntza horietako bat minorizatua denean. Orduan, erakunde publikoek zer egin euskal esparru komunikatibo horretan, baldin eta ari bagara ideologikoki edo nolabait, bueno, herri honen esango dugu garapen propioa eta bueno, burujabetza baten inguruan. Ni pixka nastutan egonekin. Esan nahi dut, egunkaria sortu zenean, eta uste printzipioetako bat dela, ez? Bat da, herri mugimendu bati zorza joan proiektu bat izatea edo handik sortua, eta bestea da, nolabait egunkaria sortzen dela, euskal gintzari edo euskal gintzaren munduan, edo euskal komunitateari, edo euskal iztunei erantzungo dion medio bat bezala, bai? Gero ideologikoki non kokatzen da, ez dan kokatzen, bueno, gauza bada medioa, debate hau ikaragarria izan zen, gogoratuko duzu batzuek egunkaria itxi zutenean, eta bueno, betikoa ez ginean zabalak, ginean gauza guzti horiek,
Orduan naiz horretan ere sartzen, ez? Baina uste dut euskal edabideen edo berriaren edo argiaren edo hoien esentzia dela euskarazko hori. Orduan, hor egon litekeela aspirazio nazional bat, bai, eta badagoela baita ere. Guain, bueno, matizekin. Bueno, banua ezea administrazio publikoen egitekotara, ez? Minorizatua da neinean, euskara nik uste dut edabidek berariazko politikak behar dituztela. Euskaraz jarduten dutenak, nik ala uste dut. Gaztelerazkoak ere bai, baina euskarazkoak berariazkoak, normalizazio prozesu batean dagoelako. Inakik egiten du konparazioa eta egia da. Egiten badugu, jartzen badugu ardatza, nolabait borroka politiko edo ideologikoa, bueno, zentzu ertxian politikoan, ez da, ideologikoa dena delako, karo, batzu jaiodian bezala, eta beste batzuk beti ezinean, eta ukatuak, eta laguntzari gabeak, eta albada zapalduz, eta klientelismoaz, eta horrere, bueno, ikaragarrizko injustizia sozial bat sortzen da, ez? Eta azken finean politikaren, administrazioaren egitekoa, bestea beste da injustizia sozialarekin bukatzea, hortik abiatuta. Orduan, euskararako entzan eguzte berariazko politikak behar direla. Edabideak estrategikoa dira eozein hizkuntzetan. Eozein hizkuntzetan. Eta, bueno, nik uste dut hori, bastakit, Frantziako gobernuak Sarkozy zegoenean, eta bereziki prentsa idatziak momentu honetan, Frantzian ere, jakina bizi duen krisi gogor horren aurrean, bueno, ba, estatuko politikak aplikatzen ditu. Iten ditu, hainbat politika, arpidetzak, doainekoak, 18 urte, gorakoen, biztanle guztientzat, hainbat medioena, seguraski medioiek izango direla, ba, ez direla izango Le Journal eta horrelakoak badaki. Desanet azkenen, edabidek estatu baten eraikuntzako oinarri fundamentala dira baita ere ez. Eta estatu politika gisa hartzen dira, berdin Alemanian, berdin herrialde potenteetan. Karo, horrelakoek azpian egon litezken beste aspirazioa duten medioen edo kulturen edo hizkuntzen edo ideologien edo korronte politikoen zapaltzea dakar dudarik gabe ez. Baina garrantzia erabatekoa dute. Euskalgintzari dagokionean edo euskerazkoan nik uste dut administrazioak azken urteetan ba, bueno, indarrak jarri ditula bereziki hezkuntzan administrazioaren euskalduntzean, baina ez edabideetan. Ez da ere edabide publikoetan. Bai? Eta jakinda kontutan hartuta edabide publikoak hemen eta Espainian ere bai, eta Frantzian epentsatzen du bai ez, baina ez dakit hainbeste publikoak konsideratzen dien bere, ez da? Administrazioarenak edo laburtetik behin edo danadalakoa boterean dagoen horren tresna gisa, ez da? Orduan, euskarazkoetan hor apenas jarri indarrik. Ez da ETB baten ere, bai? Naiz eta kultura, Jaurlaritzaren kultura sailaren aurrekontu erdia edabide publikoetara dijoan, ez? ETB-ra dijoan, aurrekontuaren erdia, erraz esaten da, ez? Zona, ikaragarrizko dirutza, beste edabideak zertan geratzen dian, ez? Baina indarra, nik uste momentu honetan, estrategikotasun horretan jarri behar dela. Bai, hizkuntzaren aldetik, eta, bueno, baita ere, herri bezala, bueno, ba, izan daiteken koiuntura politikoa bertzale honetan, ba, herri bezala, ba, bere, zea horretan, aurrera egin dezan. Ez da egit, nik oso ez da egit zer gertatuko den. Uste dut politika adostuak izan behar dutela gainera, edo sektorea kontutan hartuta. Gero uste dut baita, eta hau beste debate batzu dira, baina uste dut publikotasuna berdefinitu inbarko litzatekela. Publikotasuna ez dala bakarrik gobernuaren eskuz edo diruz, alegia gure diruz, antolatzen den edo zein ekimen, nik uste dut borondate publikoa eta errigintza eta herri honen aurrera bidea ba, ekimen herritarretik ere egiten dela, eta hori ere publiko gixartu liteke, eta horren adibide evidentenetako bat, niretzako ikastola dira, ez da, nahiz eta bai pribatuak dira, ez, ikastolak
bokazio publikokoak dira, hizkuntzaren normalkuntza eta bueno, herri honen garapenean funtsezko tresna direlako, ez? Orduan, uste dut batzuetan eske publikoak ehuneko unean subentzionatu behar ditu zerak eta besteak diru laguntzak edo hitzarmenak edo ez dakiz zer, bueno, hori uste dut berrikusi behar dela. Eta gero uste dut, ba, Iñaki izaten duen bezala, sektore komunikatibo badela, oso garrantzitsua dela eta aldi berean baita ere sektore industrial badela. Eta uste dut alde horretatik ere kontemplatu behar dela, ez? Pixka bat amaitzen joateko ja orduete pasatxo egin dugu, beraz, azken hausnarketatxoa, azken galderatxoa egin nahi nizuek zuei lauroi amaitzen joateko galderei tartea irikitzeko. Pixka bat estrategiaz eta bide batez hasi da hitz egiten Lorea, bakoitza agian bere esparruan, ez da? Baina, Gorka, zein da bidea, zein da estrategia aurrera begira? Ondo, planteamendu politxea eta galdera politxea ere beti bezala zaila. Nik uste dut gauzak ondo egiterari garela. Bueno, edabidei begiratzen badiogu eta webgintzan eta webei edo internetari begira orokorrean, ba, ikusten da alegin badagoela. Batez ere edabideo batzuen kasuan, ba, bi abiadurako teknika bat erabiltzea beharrezkoa da gaur egun. Nik erlojua deitzen dio, erlojua, bueno, analogikoa da, baina, bueno. Zea txikiak rekorrido motzagoa du, mantxuagoa du, eta aldiz azkarrak azkarragoa, ez? Ba, uste dut, proiektu bakoitzak uki barko lukela horrelako estrategia bat. Aldi, innovazioa edo probak egiten, saiakera horiek egiten, esfortzu bat dedikatu, eta funtzionatzen dutenean aplikatu anai handian, ez? Eta uste dut, ari zaretela, ari direla, adibidez berrian, ba, indako ekimen, bueno, gunearen berriketarekin, berriketan berarekin, nahi zen ere egindako aldaketekin, eta beste hainbat edabideekin berdin, ez? Eta nik uste dut, alde horretatik hori dela bidetako bat, bi abiaduretako bidea. Beste bat, esamarko nuke, ondo posizionatua ikusten dut, batez ere, nahi tokatzaien arloa internet eta teknologiak dira, ez? Eta euskal komunitatea ondo posizionatua ikusten dut. Baina esan behar dut, aldi berean, nire ustez, azken urteetan, zen edabideen existentzia oso garrantzua dela aipatu du Loreak, eta ados nago, eta esango nuke, bere bataia edo borroka garrantzuena agenda publikoa baldintzatzean dagoela, eta hori ez dago dudarik uste egia dela. Hau da, zertaz hitz egiten da herri honetan. Eta uste dut, azkeneko urteetan, eta batez ere, azkeneko bi urteetan, lortu dela, bai edabideen aletik, bai interneteko jarreraren ondorioz, baina batez ere, bai, nik, zuen aletik ere ikusi dut. Banandu eginda, nolabait, guri dagokionez hegoaldean, hegoaldeko agenda eta Euskal Herrikoa. Eta banandu eginda, eta ikusten da edabideetan, ikusten da greba orokor bat antolatzen denean, banandu eginda, agenda publiko hori ez da berdina. Eta hori zuek lortu duzue. Egia da, eta internetari begiratzen badiogu, euskal komunitate bat badagoela. Baina gainera ez tabaida, ja ez dala ea dagoen. Baizik eta badakigu dagoen. Eta beste fase batera pasada. Normaltasunez, teknologiari buruz, eta gauzei buruz hitz egiteko saiakera bat egin genuen adibidez, dengun kabian, bueno, Durangoko azokako kabia deitu genion, tabu itzaldiak deitu genion. Eta erronka zan, teknologiari buruz hitz egitea, euskara zentroan jarri gabe. Hau da, euskeraz, hitz egin, normaltasunez, baina euskara hitza ezintzen aipatu. Bueno, eta euskara hitza aipatzen zuenari, ba, paperezko pelota botatzen genizkion. Ba, uste dut, hori dela lorpen bat, eta teknologiaren alorreko jendeak lortu dena, eta uste dut beste arlo batzuetara ere eraman beharko genukena. Hau da, urrengo urtean, hemen egotea, edo hemen dibustu urtera, berdin dit, eta edabidei buruz hitz egitea, euskara hitza aipatu gabe. Hori bai erronka. Eta nik uste dut estrategia begira argi puntu batzu baditut, oso azkar botako ditudanak. Alde batetik, ezin dugu, eta batez ere garai hauetan, eskalara jokatu. Hau da, ezin dugu egitura handien bila joan, baizik eta sinergia bilatu behar ditugu. Eta sinergia hitza ez da gustatzen, baina loturak, harremanak. Eta uste dut, eredo xume bat, baina oso interesgarria da. Ba, Durangoko azokan antolatzen dutena azoka telebistarena. Bere arazo eta larritasun guztiekin hor
ba, Amaika Telebista, ETB, Goiena, Goienako jendea hortxe ibiltzen dira, eta kriston lana egiten duten, nire ustez. Eta bai, pripublikoa da, edo komunala, berdin dit, ba, ikastolek daukaten izaera antzeko bat izan dezake. Komunitate bati begira egindako lana da. Bestela, horko jende asko ez zen ez da egongo, hori ere. Eta uste dut, edabideen aldetik, erronka konkretu batzuk daudela, baina ja kazetaritzaren aldetik, alde batetik da, datuen analisi eta azterketa sistematikoan, uste erronka handi badagoela, bai informazioa filtratzea aldera, eta baita ere informaziotik balioa ateratze aldera, bai visualizazioak, analisia, azterketa, estadistika, matematikoek, hemen oparetutasun, bueno, baukate aukera bat. Mugikortasuna argi do, gailua baino pantailak izango ditugu, milaka pantaila, eta pantaila ezberdin horietan ere jardun barko dugu. Eta erronka nagusia zuentzat bitartekari onartuak izatea izango da. Hau da, sare banatuen eta informazioaren oparetutasuna honetan jendeak behar nahi izatea zuek hor egotea. Bukatu dira gauzak eskatzeko garaiak. Ba, kejatu daitezke oraindik, berria edo garak ez duela ez dakizu botatzen, baina aukera daukate beraiek botatzeko. Eta zuek hor balima zaudete, beraiek nahi izate horregatik izango da, eta ez bestegatik. Hor erronkan dina, zuen inguruan egituratze behar hori sentitzen duen jendea biltzarena. Iban, amaitzeko. Bueno, ez da, nik uste azkenengo ordu eta honetan asko aipatu dila, pixkat estrategiai begira eta aurrera begira ditugun erronkai begira, eta ni labur-laburren komentatzeatik, bueno, Gorkak aipatu du teknologia, eta aipatu da ni teknologia baino pixkat orokorrago aipatuko nuke berrikuntza bere zabaltasunean, ez? Teknologia, bai, ezinbestekoa da, eta hor inbertitu behar da, eta hor kokatu behar gara, baina berrikuntza antolaketa laniteko modu eta kontzeptu guztietan, ez? Eraldaketaz oso erraz hitz egiten dugu askotan, baina bueno, hor badao lan egiteko, ba, zea hondia, ez? Formazioa ez gain, kontzeptuak argi eukitzea, eta pixkat nolabait, bueno, azken batean ari garenean, eraldaketaz eta ari garenean redazioak berritu behar ditugula, eta beste erabatera lan egin behar dela, hor erronka potoloa dugu, eta horrekin lotuta, jakina, teknologia. Ba, asko aipatu da, baina nik uste berriz ere aipatu behar dela, kazetaritza. Azken batean, referente izateko edukiak sortzen ari gara, eduki horiek plataforma desberdinetan egon arren, batean edo bestean egon, azkenean nolabait, ba, beti aipatzen dena, ez norbait Twitterren jarraitua izateko, edo blog bat jarraitua izateko, edo bisitak izateko, zerbait eskaini behar du, ba, bueno, ba, interesgarria eta taldala propioa, ez, bueno, beti amena askotan aipatu izen den gure identifikazioaren barruan eta gure nortasunetik, gure ikuspegitik, gure komunitateari eskainetako informazio hori, baina aldala kalidadekoa. Eta hori erraza da egitea, baina garestia, erraza da esatea, baina garestia da egitea eta ez termino ekonomikoetan bakarrik ez. Konfluentzia elkarlana aipatu da, bueno, ni ados nago, ustez gu berria taldea sortu zenetik, beti esan dugu gure erronka eta helburu bakarra etzela egunkari bat egitea eta nolabait bazela komunikazio eremu hori osatzen joatea okerro edo hobeto, baina konfluentzia ariketa batzuk ere egin dira herri honetan azkenengo urteetan, aipatu dira Amaika, Hitzak aipatu dira, Durangoko Azokako telebistan aipatu da, eta horretan gehiago sakundu beharko dugu. Irutxe zait, sektorean barruan ezetzik, elkarlan edo konfluentzia ariketa horiek instituzioekin behar-behar-beharrezkoa direla. Nik usteet, instituzioek herri honetan loreak aipatu du, azkenenko urteotan ez dutela benetako politika aktiborik eta kontzientzia dunik egin euskarari dagokionez behintzat, euskarazko, euskal edabideak sustatzeko eta egonkortzeko, eta badala garaia nola baitor beste dinamika batzuetara joateko, eta betiko deialdietatik aparte, nola baiteko
alako elkarlan edo hitzarmen egonkorretara joateko, eta horrek elkarlana eskatzen du, eta zergatik ez rekonbertsioa ere eskatzen du. Ni Iñakik aipatuenarekin, bueno, ba ados, irutzei zait, diru laguntzak emateatik eman eta gero horiek aldala arla mezala zuritu, bueno, ez funtzioa betetzen dugu, funtzio hori betetzeko egokitzen joan behar dugu eta termino horietan ere, ba bueno, eman behar da elkarlan bat. Eta ez dakit bukatzeko, bueno, aipatu du Gorkak ez, komunitateak beharrezko ikusten gaitu, irutzen zait, bere, bueno, laugarren mailan aipatzatik igual garrantzi handiena horrek horru duela, eta pixkator, mai inguru honetan aipatua pein baino gehiotan, beharrezkotasun hori nolabait sozializatu behar deula eta konbentzitu behar deula jendea, gaur egun dagoen jendea, baino jende gehiago ikusteko herri honen garapenak behar beharrezkoa ditula, gure kasuan Euskal Hedabideak, hedabidea behar beharrezkoa dituela eta horretan nolabait badugu lana arlo desberdinetan egiteko. Kontzientzia mailan batetik, baina bestetik lehen aipatutako kalidadean, eskaintzen dugun horretan behar dugu eta sortu behar dugu alako, bueno, klientelismoa maila horretan ere, osatea, nik nahi dut euskaraz informatiko nauen alako komunikabide hau, izan arlo batean edo bestean, eta nolabait kontzientzia mailan ere bai, ez? Ba nolabait ba, berria taldean ziztadanen bidez, berria lagunaren bidez, egiten nahi den bide horretatik, azken batean, ba, horretatik guaz, ez? Ezatea, bueno, komunidade honek eskatzen baldin badu, euskarazko edabidea behar ditugula, komunidade horrek erantzun behar dio, eskatu behar du azteko, erantzun behar dio, eta nolabait implikatu behar du proiektu hauen garapenean ere. Pixka bat laburtxeago eskatuko dizuet, beraie galderak egin alizateko, tartetxo bat izateko, Iñaki? Ados nago esandako gauza askorekin eta batzuk ere oso interesgarriak eta emango lukete beste zei egun hemen egoteko, baina pribatutik publikora jotzen eta ados nago ere lehen planteatu den horrekin, ez dakit horren ondorioz ados egongo ginateken, baina bai ados nago behintzat hori eztabaidatu egin behar dela pribatuaren eta publikoaren arteko zea eztabaida hori. Pribatutik hasita eta gure etxetik nik uste dut gure erronketako badala komunitatea bertebratzea. Guk azken 10 urte hauetan egoera juridiko horregatik batez ere zentratu gara transparentzia ejerzizio bat egiten urtero. Baldintzapen oso gogor batekin, baina uste dut eta naiz horretarako tresna badada gure lana da komunitate hori bertebratzea. Pizka bat zabalako jota errekonbertsioaren ideia nik uste dut hori evidentea dela eta resistentziak egon badaitezke ere nik uste dut azkenean, bueno, agian hegemonia hori daukatenak ez dira sartuko, baina hori agian ere erraztasun bada errekonbertsio hori benetan eman alizateko eta gainera hegemonia hori borrukatu alizateko. Eta orokorrago batean uste dut prozesu politikoa lagundu egin behar degula, eta lagundu dauka zentzu nola baitere alde batetik izan daiteke ondoan joatea, baina uste dut gauza batzutan aurretik joan behar garela eta beste gauza batzutan agian atzetik ere joango gara, eta zentzurretan herri honen beharrak asetzeko eragiteko gaitasuna lortu behar dugu. Danak oso asmo borobilak dira, oso eterioak, baina nik uste dut gero lortuko nuke hoien azpian egun gauza jartzea. Lurea, amaitzeko bota dituzun lehen batzuk, baina... Bueno, bakarrik aipatuko dut, ustez komunitatearena garrantzitsua dela, eta, bueno, edabide ezar berriekin, ez, dana da komunitatea, komunitateko kidezea, etzea, ontakoa, bestekoa, hau ez da berria, Euskal Herrian gutxiago, baina oso garrantzitsua da. Eta baita ere uste dut modu guziz, eta igual erratutango naiz, baina... Nola baite, sare virtualean edo sortuko dien komunikabideak edo, oibarkau komunikabideak, komunitateak edo eta gure edabideek bitartekaritza hori lortzeko edo gure guguneetan jendea ibiltzeko, mogitzeko, nazteko, ezinbesteko dela komunitate errealak egotea, alegia, hau.
zena dute jendea bildu, egon, benetan, ez bakarri sarean. Osa, sarean zaila da, uste dunik, eta hor askotan, ba, ez da, ba, bertsozale elkartean egunean, ba, egunean sartzen badia, ez da gizem bat, ez da tarrastoik, 2000 edo 200 lagun, baina hori da, badagoelako sare erreal bat, eta jende erreal bat, eta bertsozaiotara joten dalako jendea. Berdin beste eremu askotan, ez pale hori, bueno, ba, gogune hori, bueno, ba, segurazki erdilik engo litzateke. Ba, horrekin amaituko dugu oraingoz beraiei eginiko galderak, ez dakit baduzuen galderarik, hausnarketaren bat edo, baten batek? Isili geratu dira denak. Ez dago galderarik, ez dago norbaitek zeo zer botatzekorik? Konsejero delegatuak egon beharko lukete hemen, erordez. Uste dut, hori existitu egiten zela gure proiektuen sorreran. Horren kontzientzia existitu egiten zela, eta inzuzen ere Jose Mizumalabe gogoan izatea etorri gea, eta ni uste dut, behintzat, ni jaso dudan erentzia hontan horren kontzientzia bat bazegoen. Ziur asko denborak aldatu dira, norberak bere bidea egin du, eta agian garai hartan maila teoriko batean planteatzen zen konfluentzia mota hori ez dakit gaur egun bideragarria den enpresen aldetik ere, ez dakit gauzak egiteko. Memoria instituzional hori oso modu desberdinean garatu da berrian eta garan. Alegia dauzkagu kolaboratzeko esparru batzuk, baina adibidez erredakzioaren ikuspuntutik nik uste dut memoria instituzional hori desberdina dela. Ez dakit konfluentzia hori garai hartan planteatu zen terminotan egon behar duen, baina bai argi daukat eta behin da berriz esango dut, jende askok uste duenaren kontra berria eta gu ez gara kompetidoreak, eta ez gara sekula izango. Edo behintzat, ni zuzendari naizen bitartean nik ez dut kioskotik arago, alegia norbait konbentzitu behar baldin bat zalantzan dagoelako esango diot gara erosteko. Baina egoera hipotetiko hori kenduta, nik ez dut sekula berria konpetidore bezala ikusiko. Nere ustez proiektu zabalago baten parte desberdinak direlako. Eta konfluentziaren ideia horretatik abiatuta, bagian parte desberdin izaten jarraitu behar dute. Baina elkartasunean, laguntasunean, kidetasunean, eta gauza asko konpartituz. Eta alditugun bezain beste, eta alditugun bezain ondo. Nik uste dut gure esperientzian, eta enpresa desberdinageak, maila batean kontrajarriak, kioskoan ere kontrajarriak, eta horrek behartzen gaitu konpetitzea ere, baina nik uste dut printzipioz hori asumitu egin behar degula. Ez dakit, adibidez, beti planteatu egiten dut, ez ikusten dut, gaur egun, nabarmena da niretzako, Euskal Esparru Komunikatiboaren merkatuak berak ez du ematen euskarazko bi egunkari egoteko adibidez. Uste dut, garak ezin duela planteatu hori, nahiz eta jende asko hori eskatu egiten dion, eta exigitu, eta ba uste dut hori gure kabuz bakarrik, ezin degula planteatu. Eta iruditzen zait, duela 20-30 urte, eztabaida batzuk egon ziren, eztabaida horietan planteatu egin ziren bide batzuk, horietako batzuk eman dute gauza honak, beste batzuk konfunditu egingo ginen, ekibokatuko ginen, hori honela da, baina nik uste dut espiritu horri jarraitu egin behar zaiola. Eta nik jaso dudan enean hori da Jose Mizumalaberen espiritua. Netzat hori da. Norbaitek, ni ez nuen ezagutu, ni daukadan bere lehenengo irudia da, egunkarian belodromoaren festartan bideoa pasatzen denean. Hori da, nire lehenengo oroitzapena berataz. Baina niretzat espiritu hori gorde egin behar da. Duan, konfluentzia enoesten, ez dakit den enpresarialki den, baina nik uste dut hori gorde egin behar dela. Labur-labur iritzia eman nahi nun, nik gara eta
berria baino lehen, ez da egunkaria baino lehen, gara beti onda neretxean, eta gaur egun ere badago, bi periodiko sartzen dira, eta bada gara, eta beste da berria. Orduan, nik uste eta askotan konfluitzen dutela. Osa, zen dira, bilak diralako periodiko progresistak diralako bilak, eta bilak diralako periodiko ikuspegi nazional badaukatela. Orduan, konfluitzen duten nik uste praktikan. Hortik aurrera, osea, produktu bezala esan nahi dut, hortik aurrera, osea, esan nahi dut, ikusiko balitz, maridaje bat edo zerbait egongo litzatekeela aurrera, nik uste dut, ez dakit, onerako izango litzateken. Ez dakit ulertzen az, esan nahi duten, nik uste, bai, osea, dibidez... dauden bezala gauza momentu honetan, osea, bi periodiko progresista, ikuspegi nazionaletik eta horrela, baina tratamentuak, notizianak eta horrela, eta, osea, bueno, ez dakit... zegaiak tratatzen dituzen da horrela, horrez dute hainbeste koinziditzen, eta askotan bai, herri honetan gertatzen dira gauza, gertatzen dira, denontzako, ez da. Baina esan dut, ikuspegi askotanik ezberdina ikusten dut. Ezagit, greba bat gertatzen da, nik ikusten dut berria, hartzen dut berria horrengo gunean, eta hartzen dut gara, eta ikuspegiak, ose, esan dut, notizia enfokatzeko modua etorrela, nik nabardurak importanteak ikusten ditut esate baterako. Bilak izanik, periodiko progresistak eta bilak izanik periodiko ikuspegi nazionala daukatenak eta horrela. Eta, bueno, ba, esaten dizut, osea, nik mari, egongo balitz konfluentzi nabarmen bat, ez dakit nola esango nuke, produktuan, osea, resultaduan eta gauzak tratatzeko modun eta gauza berberak tratatzeko edo ez dakite horrela, nik uste kalterako izango litzatekeela. Ez genituzke azetuko gure komunidadeak, baina paradogikoki, zubi komunidade horien kidezea, eta komunidade horietako pertsona asko bi proiektu horren parte dira. Hori da paradoja hori. Hori da paradoja. Zan, zuk eskatzen dituzu bai berria eta bai gara, alegia, hitz egiten danean komunidade batetaz eta bestetaz, zutaz ari gara bilak, eta zu pertsona berbera zea. Legia, primerako alitzateke zu bezala jende asko haze alizatea eta biak behar alizatea. Baina uste dut ere, konstienti izan behar garela gaur egun dauden joeretaz. Eta oso etxe gutxi dira gaur egun bi periodiko sartu egiten direna, oso etxe gutxi dira gaur egun periodiko bakarra sartu egiten dana. Ez. Hori ez tegu jakin nahi. Hori da, orain artekoa zilegia zen. Hori da. Gero... Bai, urrungo aldera? Ba, nik, bueno, barkatuko jasute, igual lekuzkan podagon zerbait esango dut, baina Euskal Esparru komunikatiboaz itzegite, osea, entzuteko asmotan etorri naiz, eta uste nun telebistari buruz zerbait entzungo nula. Telebistaren egoera, eze... Ez dakitze oinarri beharko lituzken oain ez daukagun telebista den baten inguruan edo gaur dagoenaren eraldaketan eta hamaika bezalako proiektu eta ez dakit niretzat herritar bezala ikaragarrizko garrantzia du telebistak eta irratiak ere bai eta hemen ematen du bakar-bakarrik idatzizkoari buruz aitu gehala, eta ez dakite esaten dut, igual ez da momentua zuek etzeatelako gai hortakoak. Ala balin bada, ez esan ez dakit jo. Nik erantzungo dizut galdera horri pixkat, gaur moderatzaile lanetan nagolako, baina telebistan, ni hamaika telebistako langilea naizelako. Egia da, euskarazko edo euskal komunikazio esparruaz hitz egin dela, eta agian gehiena zentratu da alde batetik teknologian eta beste alde batetik paperean, gonbidatuak genituenak garrantzitsua, bada, noski telebista eta telebistarekin batera esan duzu irratia, aztugabe hamaika, infozazpi, beste tokiko irratiak badaudela, beste tokiko telebistak ere badaudela eta horiek duten bere biziko garrantzia. Baina azken finean, bai telebistan, bai paperezkoan, bai irratietan, nik uste diagnosia naiz eta komunikabide diferenteak izan eta esparru diferentekoak izan, azken finean, diagnosia neiko antzekoa da, ez da, bide bat egiten gabiltza, batzuk denbora gehiago, beste batzuk gutxiago, bide asko dago egiteke,
esan dugu, hemen sartu iran baldintza guztiak, bai ekonomikoak, bai krisi egoerak zeintzu diran, baita egoera politikoa zein den, hoi denan ikusteet ere, zentratu daitekela, egun bai telebistetan, bai irratietan dagoen egoeran, ez da? Baina egia da, badira, eta Euskal Esparru Komunikatiboa zari garenean nik bintzat horrela ulertzen dut, denak direla, ez da? Eta telebista eta irratia barne, naiz eta ez egon gaur hemen hitz egin duenik, ni moderatzaile lanetan ibili naizelako, telebista edo horra dibez Infozazpiko kideak ere ikusten ditut, edo Infozazpi ere hemen egon bai irratia hitz egiteko, ez da? Baina noski, bere biziko garrantzia, baina bueno, zentratu gabe gaur ere telebistan. Bueno, bai, zera, bueno, ba, Joserrak esan egin duen konfluentziaren planteamendu horri erazpizka bat erantzuna emanez, edo horri buruz hausnarketa egiten, ba, nik zera, esango nuke planteamenduari asko errespetatzen dudada, ulertzen dut Euskal Herriko hainbat sektore bat etor daitezkela horrekin, baina nik pertsonalki konfluentzia horren guztiz kontra nago gaur egun, arrazoi argi, nik oso argi dudan arrazoi batengatik. Berria irakurtzen degun hainbat pertsona, gaur egun, ez nuke esango garai batean, baina gaur egun, oraingoz, momentu hartan, eskera bertsaldeko kide sentitzen desgaretako. Berria irakurtzen degun, hainbat eta hainbat lagun eta sentitzen dut, errespeto osoz esan da, gararekiko errespeto osoz esan da, baina gara egun karea gaur egun eskera bertsaldeen aldeko proiektua da. Eta berria hori baino askoz zabalagoa da, edo izan behar luke, neustez da. Berrio diot, gararekiko Iñakirekiko eta gararen zera irakurle guztiekiko errespetu osoz, baina petatzen dut momentu hortan konfluentziaren zera proiektu horrek berriari eta oroar euskal prentzari, euskaraz egindako prentzari kalte egingo lioke, kaltetu besterik ez luke dago egingo, errealitatea hori da. Bueno, ezagit, erantzuna, usunarketa bat zan, ezagit hor beste, bai, hor aurrean. Ezkera bertzaleak igual ez du berdin pentsatzen, eh? Hori bakarrik esango. Bai, bueno, ni Joserarekin ban nator eta Iñaki, ez gera gutxi, en Euskal Herrian, bi egunkariak erosten ditugunak, uste dut pila bat garela. Oraindik gehiago, ni izan naiz eta ni bezala beste ehundaka, milioiaren ordezkaria eginen eta milioiaren ordezkaria egunkarian. Bueno, horrekin esan nahi duana da, eta anekdota bat kontatuko dizut, baina galdera ez doa hartik, eh? Josemi Zumala berekin topo ginuen, egunkaria aterata handik egun gutxitara, eta bezapean egunkaria zera manda galdetu nion, eta bestea eta iriki zidan, eta eragutzi zidan, hemen bestea. Egunkari baten azpian zera man egin. Bueno, hori anekdota bezala. Ezan nahi nuena nik, orain, aste honetan, urte batzuk eta gero, eta hoi igual, Azpeitiararen zat. Irutxulogoitza desagertu da, paper moduan, Donostian. Aste hau izan da, lehengua irutxulori gabe. Etorkizuna paperaren zein da, ze irakurri ditut, beste zenbait iritsi, bai egunkarian eta bai, oza, bai berrian eta bai, garan, eta bar, ba, paperak baduela etorkizuna, eta diskurtza horrelakoak bai, galdera hori egiten dut. Ba, aldu etorkizuna paperak. Bueno, azteko irutxuloko hitza paper formatuan ez da desagertu. Aztean behin argitaratuko da paper formatuan. Interneten egunero eta aztean behin paperezko bueno, aldizkari bat, eta hori, inabardura moduan. Paperak etorkizunik baldun, nik nire iritzi emangot, askotan grabatzen nahi dianean iritzia, golako iritziak ematea arriskutsua da, nire ustez bai, eta gehiago esangoet, telebista aipatu dela, nik inkluso uste telebista tradizionala baino etorkizun luzeagoa duela, berriz esangoet, hankaz hartu leike, bai ala ez.
kontua da, ze eskaini behar duen paperean, eta zeratako informazioa, eta ze tratamentu, ze formato, ze maiztasun, bueno, aldagarria izango den kontuat izango da, baina nik uste oraindik ere paperak asmatze baldin badu interneten eta zareetan eskaintzen den horretatik haratago zerbait interesgarria, edukiz ondo jantzia, diseinu grafiko aldetik ondo jantzia, eta bueno, nolabait lehen aipatzean eztabaida hori sortzeko eta nolabait referentzia sortzeko gaitasuna duken papera egiteko kapaz baldin bagara, nik uste baduela etorkizuna. Etorkizuna zer dan? Ba, hemendi 5 urtera igual, ba, ari gara hitz egiten, ez? Epeak gero eta motzagoa dira. Baina nik nire ustez bai. Bueno, a ber, azteko bakarrik, nik uste berria da, eta garan beretzat bide berdinetik, joan barria, bueno, ez berdinetik, bakoitzak uki behar du igual bere hildoa, edo, baina ni ez ditut ikusten talka batian, baina talka bat dago. Eta azkeneko egunetan, ba, Twitterren egon zian Otegiren liburuarekin, badago hor, aber norgehiagoka bat, edo ez dakit horrelako zea bat, baino niretzat oso simplia da dena, osea, azkenean oso komunitate txikia gera, eta lehen esan dizuten bezala, diario asko eta guzti hau daukaten hegemonia, di, aurre egiteko, igual komunitatea iriki bar da, eta igual arriskatu ebai edukietan. Diario asko nateatzen den guztia ez da kaka bat, asko bai, sartzen duten niretzat, osea, nik ez dut irakurtzen, baino, igual diario asko lortu du, ba, Twitterren bidez ni elduke bost irakurtzea. Hoi da, eta lehen egon naiz kafetegi batean, eta bere umea futbola jostatzen, lokala, baina azkenean lortzen dute, hoi Azpeitian, ez dakizen bat mila ale saltzia. Horregatik esaten dut, bi medio minoritario hauek, elkarrekin, bueno, minoritario, gara eta berria, minoritario. Lasai, ez tegu gaizki hartu, lasai. Esaten dut, alde positiboa, oza, kriston nivela dago, kazetaritzan Euskal Herrian. Oza, kriston nivela. Oain, ikusten ez duten bezala, naizek bloga sartu dituenean, hasi da irakurtzen, eta inak izaten duen bezala, eta 8 prentxa aurreko irakurtzea eskenei aspergarri egiten zait, egunkaria den berdina da, oza, ber, ondo dago, irakurri berdia notizia, baina eske, azkenian da, eta normala norbait agobiatzean, jendian nahi du, ba, ber, zer gertatu dan, zakize elizan, edo zakize humea, edo pornografia berdin zait, baina eske, hortik handi joa pixkat, ez? Eta nik, positiba ikusten dute, etorkizuna kazetaritzan, Euskal Herriko kazetaritzan, nivel asko dago, zakit joan zeaten Extremadurara, baina horretzen ditu irakurtzen inor, eta pena ematen du, dago las provinzias, eta hemen Euskal Herrian, osea, hain gutxi izanik, asko irakurtzen da, prentxa behin dikan, medio hegemonikoak, el correo, diario, eta telebista espainola, orduan, nik uste, hori positiboa, etorkizunean positibo bezala ikusi behar dugu, baina negatiboa ere bai, gauzak aldatzen ari dira, paradigma aldatu da, Ignacio Ramonet, bea, osea, ez da tipo de la vanguardia de las tecnologías, quizá nuestro error sea pretender que una información, cuando la recibimos, ya esté perfecta. Eso es una exigencia de la era industrial que se caracteriza precisamente por las cosas que se realizan, se fabrican exactamente como han sido previstas. En la era digital no es así. No es así. Eso en trending topic. Hor, bilatzen da noticia egitea. Gaizki. Gure artean azten geha, pixka daukagu joera hori, eta, bueno, ezkera bertzelak, eta normalian hori egiten du, akaparatzia, ez? Aber, lortzen dugu, baina, bueno, lehen gugunean almuen lutsa egin zuen agrenztikin, ba, bueno, la hostia gontzan. Eta, jode, posten zea, azkenean hor talka badagote ikusten da, ez? Hemen, ba, bueno, eta hor komunitatea ampliatzen duzu. Ez bakarrik Euskal Herrin baizik eta kanpoan. Gero, zuk esan dezuna, rekonversioa, nik, termino horietan nire galtzen nahi, baina bai, beharrezkoa da rekonversioa. Nik uste beharrezkoa da aldatzen nahi dira, materialak aldatzen nahi, korean egiten nahi dira, bideoteknologia berriak, horrelako gauza pilo bat orduan. Hoi, ba, pixkat kontutan hartu, paradigma aldatzen nahi dira, urrengo belaunaldiak, nera itxa, egun erosten du, baina, ja, gure gaziagoa baino dianak ez dute ia irakurtzen.
prentsa papera, baina ba, irakurtzen dituzte beste gauza batzuk, adibidez, Topatu Infok egin duen bloga, ba bueno, bai, pixkat igual ikusi behar da, ba bueno, komunitateai ampliatu behar dela, bai, etorkizunerako prentsa, zea, modelo on bat jarri behar dela, eredu bat, Loreak esan duena, bakoit, zea, euskarazko medio, kalitatezko medioak bilatu, eta guzti hori, baina nik uste, bilatu behar dela, bai, aro berri honi, zea, adaptatuin behar dela. Markatu, orain pixka bat azkartzeko zeia, bederatziak emateko dira, eta ja hau ere leisterritxe egingo dute, beraz, Ibanek erantzun edizu zertxo bait, edo, motzean? Nik, motzean, bat, diario asko jaurre egiteko planteamentua baldin bada, dauden enpresak osatu eta enpresa handiagoa egitea, nik uste tanka sartuko genukela, hola ulertu etelako. Bestetik, uste euskal komunikazio esperroai ez geni jokela mesedea handik egingoa, mena ipatua mesela, bere horretan gara eta berria bat eginda. Hoi da, nire iritzia edo konfluentzia maila handi batera funda. Horrek ez dukentzen, eta hori Iñaki badak, eta hemen gauden danok nik uste badakigula, gara eta berrian artean beste zenbaitekin baino askoz konfluentzia handiagoa dagoela eta egongo dela gertutasun aldetiken eta... Galderaren bat gehiago, edo honekin amaituko dugu? Azkena? Bueno, ni onuntzan etorrela akordatu naiz, bueno, ni ere kazetaria naiz, eta fakultatetik pasa naiz. Eta onuntzan etorrela, Euskal Esparru Komunikatibo itzmultzoa entzuten dudan bakoitzean gogoratzen deten anekdota txiki bat etorri zait burura. Eta da, fakultatean bagneukala irakasle bat esaten zuela, esaten zuena, etzala egongo Euskal Esparru Komunikatiborik baldin eta ez bazan sortzen Euskal Txutxumutxu Esparrua. Hau, harinkeri bat da, beste lagun batekin komentatzen berak esaten ziten ezetz, behartzen azala Euskal Futbol Liga. Ta azken batean, honek guztiak gauza jakin batera eramaten du diskurtzoa. Eta da, Euskal Esparru Komunikatibo hori sortzeko behar duguna da Euskal Erreferenteak. Eta horiek dira komunikabideen zereginak. Eta galdetu nahiko nuke, laur-laurrean, oza, itz bakarrean posible bada, eta zein litzateken zuen ustez, kasu edo zein litzateken, ba, bueno, batzuek txutxumutxuea dioten bezala, beste futbola, ba, zuek nola ikustaien dezue hori, zein izango litzateke zuentzako. Ze azken baten, ziur naiz, bakoitzak gauza puntual ezberdin bat esan goduela. Bueno, agian erantzun dezala batek, ze lauak bestela gehiagi. Ni politika. Kultura eta herria. Bale, bakoitzak bat. Lorea? Itzu baten. Bota, bota bat. Politika, hizkuntza eta kultura. Eta? Bizitza, eske asuntoa ez da denetik, bakoitzak ikusiko du bere arlotik. Eskenean nik tabu erekin egiten genuna hori izan den. Nik gehiago esango nuke da, bakoitzak erabakiko du beria. Bai, batzuntzako tata da, baina azkenean da, euskarari buruz hitz egin gabe euskaraz egitea. Eta hori bakoitzaren grinen araberakoa da. Nik esango nuke argi eta garbi teknologia, baina teknologia itzultzea oso zaila da. Esan ez, bai? Baina nik uste esparru hori nik horrela ikusten dut, eta hor jartzen dut esfortzua eta lana. Egunero, ba, zerbait ekarpen hori egiten nire arlotik. Eta hori da, uste dut, bakoitzak egin beharko lukena. Horrekin amaituko dugu, hausnarketa txiki horrekin. Mila esker Lauroi eta mila esker zuei ere.